martxan goiz hastekoa gara. Gogotsu, markatutako lerrotik irten zaleak. Gureetakoak eta zuenetakoak. Gure sustrai eta zarro gaude. Bide berriak bilatzekoak gara. Izan ginen eta izango gara. Beti horregotekoak gara. Konturatu ezarren. Eta oso argituko, gure meta bakarra. Hauxe da. Etxe ondo gara. Arratsaldeon Legutiotik, Araban gara gaur, Atzo Nafarroan, gaur Araban, itzuliak lan erdiak egin ditu, itzulia laugarren etapan dugu, Etxarriaren aztik ekin diote etapari ordu bat ate erdietan, eta irteran, albiste honak izan ditugu atzoko eroriko festaren ondoren, bai Roglic, ala Juan Ayuso biak, arazori gabe, izan baitire irteran, arazori gabe irteran ikusiko dugu, gero etapa amaieran ze izaten duten, ezer izaten badute, ze gaur etapa amaieran, Xavier, arratsaldeon. Arratsaldeon, Ferre. Ez da giro izango, bateko oleta, urrena untzila eta amaieran gatzaga, haze festa. Mendate laburrak, baina pikoak eta gogurrak dira eta atsedenik gabeak, eta garai bateko txirrendularitzan 200 kilometro distantzia luzegia zen ezer gertatzeko, gaur egungoan ez, eta gaur egungo txirrendularitza ikusgarriaren eragile nagusietako bat hemen da, eta favorito nagusia da. Jonas Vingegaard, segurazki gaur, astinduren bat eman nahiko da. 157 kilometroko etapa, ordu bat ate erdietan abiatu den etapa, errepidera egin behar dugu, iesaldi eginda, 6 lagun lasterketa buruan. Alfonso, arratsaldeon. Arratsaldeon guzti, horrela da, 6 dira lasterketa buruan, Grupamako Reuben Thompson, Intermarcheko Luis Mainkez, Total Energiseko Virgo Do, Gerfarmako Mikel Retegi eta Cajarroaleko Joseba López, eta Burgos BH-ko Karel Batzek 6 minutura pelotoi buruan, tiraka, Bahraingo, Arashiro Japoniarra eta bere atzetik sailka antolatuta, Bora eta UAE dira. Oraintxe lasterketa maestrutik pasada, beraz 100 kilometro helmugarako, esan dugu moduan, 6 minutuko errenta dute 6 ieslariek. Ez da, sailkapen nagusian aurreratuena, 2 minutu eta 22 segundora dago Intermarcheko gizona, mendiko sailkapena lehiatzen ari den gizona. Hemen ditugu, errepideko irudiak zuzenean, laster sartuko gara buru belarri, laugarren etaponetan aurrez, atzokoa berritu behar dugu, atzoko eguna, helmugarako 200 kilometrora, izan zen erorikoak baldintzatu zuen, gero altsasun esprina izan genuen, eta esprinean Quentin Hermans nagusitu zen aurrez, beste eroriko batera izan zen, eta erorikoan UAEko gizona izan zen kaltetuen hortxe ikusi dugu. Roglic, eta hemen da Roglic, atzetik aurrerako bidea egiten, bi taldekideen gurpilean, atauna bidean, eta Lizarrusti igotzen hasi aurretik lortu zuen Roglicek pelotoira biltzea. Hortxe unea, kaxetara ailegatu horretik, sartu zen Roglic pelotoian, eta pelotoian Roglic sartuta ere, etzen mugimendurik izan, Lizarrustien izan zen mugimendu bakarra, Meinkesena izan zen. Mendiko sailkapenerako puntuak hartzeko helburuarekin jo zuen Hego Afrikarrak, eta gaur ere helburu horrekin ekin dio etapari. Eta gero, azken 2 kilometroetan sartuta, eta irudia bereziki prestatu dugu, ikus dezazuen, nola Kofiseko lanik eragintzuen erorikoa, hemen aurrez esprina Etxarriaren etzen, esprinean Ebenepul izan zen azkarrena, eta hemen erorikoa hauxe da. Esan bezala azken 2 kilometroetan zen etapa eta Kofiseko gizonak eragintzuen oldanik eta kaltetuena, itxura batean behintzat, Juan Ayuso izan zen, hortze duzu, aipatu dizuegun, erorikoa. Ikus dezakezue, Borobil horren barruan, hankazgora noa joan ziren. Baina esan duguna, zorionez, Ayuso irteran izan da, eta itxura batean, taldetik eta esan dutenez, hautsirik eta ez, kolpeak eta bai, gauean, esan ezpaduera antzemango zuen, atzoko kankatekoa berri horrean antzemango zuen, Roglicek berak ere bai, baina bat azein bestea pelotian dira, hortxe duzue, Gazterik onenaren mailotarekin, Alakanteko gizona, sailkapen hausian ohorezko postuetan dago Juan Ayuso, eta zer moduzko gorputzalde izaten duten, berak eta Roglicek, gaurko etapa nagusikoen etapa baita. Eta esprinean, Alex Aranburuk urrunetik jo zuen, Alex Aranburuk ematen zuen irabaziko zuela, eta azkenean Quentin Hermans, Flandriarrak aurreratu zuen Altsasuko helmugan, hortxe duzue, estu,
Barrutik Alex Aranburu zirriztua ikusi omen zuen eta ikusi zuena naizta luzeegi izango zela pentsatu, zirriztua aprobetxatea erabaki zuela, aitortu zuen gero etapa amaieran, eskiotarrak, aurreneko esprinean 5. atzo 3. Atzoko etapa sailkapenean, 2. postuan Zambanini, hor dator Juan Ayuso, azken 3 kilometroen barruan izan zen ez erorikoa, denbora galerari gabe. Eta mentxe, atzoko etapa sailkapena 2. Zambanini, 3. Aranburu, 4. De Preto, Niklas Ar, Haiter, Gregoire, Bokelan, Vito Braet eta Retello. Hori utzi zuen Altsasuko helmuga sailkapen nagusian, Roglic, Ebenepul eta Eskilmose podiumeko postuetan, Ayuso 14, Binego 14, gero Bokelan, Schachman, Magnalti, Armidel eta Pello etapa hasieran bezalaxe, 10. postuan. Horrela daukagu, esan bezala 3. etapa bukatuta sailkapen nagusia, laster egingo dugu errepidera egin aurretik, Araban gaudenez, Arabako ziklismoari alako gainbegiratutxo bat, eman behar diogu, Alfonso Arroyo lankidearekin. Arabako txirrendularitza profesionala loraldian da. Guztira 11 dira goi mailan diharduten ziklistak. 3 World Landa, Lazkano eta Markel Beloki, eta 8 Pro Team edo 2. mailan. Corredores que antes igual tenían calidad, pero aurrekoek bazuten kalitatea, baina ez zegoen lekurik ordea. Orain, aukera gehiago dago. Podría ser también que hay más oportunidades que antes. Que no puede haber más diversidad, ¿no? Era guztietako ziklistak gara. Landa, itzuli handietan ondo dabilena, Lazkano, klasiko manoa, eta gero, Abetxuko eta ni neu, azkarragoak. Luego Abetxuko y yo, que somos gente más rápida. Euskaltel Euskadin 4 adi dira urtengo denboraldian. Victor de la Parte, Unai Cuadrado, Jon Aberasturi eta Andoni López Abetxuko. Gazte mailetan enbilenean gogoan dut Aberasturi ikusi izana. 23, tener el recuerdo de ver a Aberasturi y tenerlos ahora en el equipo. Orain taldekide itzatea ohore bat da niretzat, asko ikas dezakezu. Porque es de esa gente que puedes aprender muchas cosas. Euskal Herriko Itzuliko Arabako saioa Legution amaituko da. Ibilbideari erreparatuta bukaera urduria izango da. Gatzaga bizkorrigota 10-15 ziklista aurrean geratuko dira. Ogi ziklistako taldetxoa iritsiko dela uste dut. Arabarrak eta era guztietako ziklistak gaur egun gizon azkarrak, gazteak, beloki esaterako, arbidako klasikoetan protagonista den Oier Lazkano, esan bezala denetik dauka gaur egun Arabak. Beste ziklista bat ere aurkeztu behar dizugu, aurkeztu edo atzo Sakanan ibili ginen, Sakanak badu Iturmendin ziklista profesional bat geldi dagoena, joan zen azaroan istripularra izan zuen entrenatzen ari zela zia inguruan, auto batek bete-betean jo eta egunak egin zituen ospitalean bere onera etorri ezin da austura askorekin eta etxarriaran zen irteran egin dugu topo eta galdetu diogu Josu Etxeberriari egin zuzen, zer moduzuan errekuperazioa? Oso ondo joa, espeguna baino pixko bat hobeto, ondo nago, animokin, eta bueno, ea horrela jarraitzeun, eta igual agian urrengo urten hemen korritzen bukatze egon. Inbidia zen dauket, bai, hemen egotea gustatuko litzaidake, baina bueno, polikia da baitare beste ikuspuntu batetik ikustea, kanpotikan ikustea, eta horregatik asko disfrutatzea eta ondo pasatzea baitare. Bueno, pixko bat badauket, errepidera ateratzea errespetu ematen dit, guaindik ena izatea, baina ateratzen izan momentun tentsioakin jungo naiz. Baina, bueno, zeratuko gea pixkanaka beldurroiek soltatzen. Horrelako gauza gertatzen zaizunen, bizitzari asko ze garrantzi handiagoa ematen diozu, eta hori da garrantzitsuna, pozik bizirik egoteagatik, da hemen egoteagatik. Egon nintzen taldekidekin, egia zama polikia da, bai, gomendiok behaiek badakite, ni baino pixka bat hobe, azken zuzendarik dena ondo argitzen du, orduan bueno, behaiekin egon, behaiei agurtu, eta polikia da. Aurten helburu garrantzitsuna da bizitza normal baterako eguneko errekuperatzea,
Eta, bueno, bizikleta gainen ateatzea, lehengo entrenamenduk inalizateko, hoi da helburu garrantzitsuna. Aldarte honean, Josu Etxeberria, esan bezala Iturmendiko gaztea eroriko txarrak izan ditu, egia esan. Josu Etxeberriak, baina aldarte horrekin iruditzen zaigu ikusiko dugula, berriz ere denbora asko baino lehen bizikleta gainean. Gaurko etapa honetako ibilbidea aurkeztuko dizuegu, etapa Nafarroatik abiatu den etapa, Sakanatik, Etxarri Aranaztik ekin dio etapak ordua eta terdietan, eta baja bat izan da. Schelling, Astanako Schelling ez da abiatu zeleitzan etapa irabazi zuen, ez da bat edibilea urtean itzulian. Hortxe duzu egiten ari diren ibilbidea, laster pasako dira hemen Legutioko helmu honetatik eta sartuko dira. Azken 45 kilometro hautsi hoietan, aurrena oleta izango dute zain. Hemen profila hautsia, irteeratik opakoa izan dute, hortxe egin da esaldia. Eta une honetan ja Legutiora gerturatzen ari da. Behin Legutioko helmu batzen utzita oleta. Urna untzila eta azkenak Atzaga, hirurak ere Xabier Laburrak, baina jenteak. Bereziki oleta eta leitzik Atzaga. Biek gainera antzekotasun batzu badituzte, eskailera moduan igotzen dira, oraintxe oso penditze labur eta gogorrak, 14, 16 eta 18 ere badira, urrena atxeden alditxo bat ere izango dute, baina horrek halako komplikazio tekniko bat eskaintzen du, eta txirrendulariek esfortzu hori eta gara errepidera goaz. Ia zuzeneko irudiak, laugarren etapa Etxarri Aranaztik Legutiora egiten ari diren etapa 157 kilometro, ibilbide gora beratxoa bereziki azken kilometroetan, aurreko etapetan ezpezalaia hemen ibilbide utxiagoa izango dute gaur. Etapa amaitzeko Legution aurrenekoz izango da. Euskal Herriko itzulia eta giro zoragarria. Atzo eta herenegun bezalaxe, goiz parte argi izan dugu, orain laino gehiago ikusten dira, alere temperatura, 20 gradu, udaberriko giroa. Haizea tarteka mugitzen da, haizea ikusiko dugu azken kilometroetan, hemen mentzat, sarreran
kontra izango dute. Maillotak horiarekin Roglic, berdearekin Quentin Hermans, atzo altsasun irabazi zuen gizona Menkes mendikoarekin eta Ayuso gazterik onenaren maillotarekin. Eta Ayuso aipatuta eta gazterik onenaren maillota, Ayuso eta bere taldeak isuna jaso zuten Irunen erlojupekoan. Ayuso litzegokion gazterik onenaren maillota jaztea, etzen podiumera gerturatu eta ondorioz isuna izan du, bai utzi puntuak ala franko-suitzarrak. Hementxe dugu, seikotea Menkes, Mikel Erretegi, hor da Thompson, hor da Joseba López, hor da Birgodo, totalenetik gizona 41 bat zenbaki duna, Paris izan etapa irabaztakoa, eta hor da baita Karel Batxek, eta hemen Caja Rural erreako gizona, aurten bere palmaresa estrenatuta dugu, Arrabida klasikoan, Portugalen irabazita da, hau Mikel Erretegi da. Mikel Erretegi, Nafarra barainaingoa, afizionatu mailan asko ibili den mutila. Aurreneko zari da Euskal Herriko itzulia egiten Mikel Erretegi, iesaldia harrapatuta eta tartea dauka. Gaur iesaldiak aurrekotan ez bezala, polita Xavier. Ia 6 minutuko tartearekin doa 6 laguneko taldetxoa. Segurazki pelotoia badaki gaur azken kilometroa gogorragoak izanik errazago harrapatuko duela iesaldia eta horregatik aparteko kezkarik ez dute erakutsi. Nik uste dute egoera nahiko kontrolpean dutela. Orain ordekan eta hauek xautuko dituzten inderrak gero haien falta somatuko dute azken kilometroetan, eskalatzaile peto-petorik ez dago, edo onenean dagoenik ez behintzat, Menkes mendiko sarien lehendabiziko postuen dagoen gizona Frantziako turrean aurreneko 10etan 8. sailkatutako gizona da, Espainiako bueltan ere bai, baina orduan bezain zorrotz ez dago, kamustuago dago eta horregatik ez zait iruditzen pelotoiak izugarrizko beldurri duenik ihesaldian dabiltzan txirrendulariekiko. Gauza pare bat nabarmentzeko uste dut politak badirela. Atzo Mikel Niebe elkarrizketatu genuenean esan zigun Po Mikel beraien txirrendulariarekin aurreko 2 egunetan esprinta ere seguruago zegoenez iesaldietan eta sartzeko aparteko ahaleginik ez zutela egin, naiz eta Iban Kobo sartu eta justu Xamartzi Juanez atzera gelditu zen 2. etapan, baina gaur ja esprinterako aukerarik ez dagoenez iesaldian Ken Farmak gizon bat sartu du. Beraz, hor argi eta garbi ikusten da talde batzuek ibilbidean nolakoa eta euren txirrendulari maila aztertu eta gero helburu batzuk edo planteamentu batzuk egiten dituztela eta ibilbidearen arabera desberdinak izaten direla. Begira Roglic zenen aldarte honean, zeinen lasai eta oraingoz konfiantzaz beterik bere taldeari da beste batzuekin batera batez ere bolari da eta kontrolan ezartzen. Eta poza ematen du. Atzo ikusi genuen ikusi eta gero gaur Roglic maillot horiaren jabea horrela ikustea, aldarte honean ikustea. Roglic bi itzuli irabazita. Itzulian 5 erlojupeko itzulian beste etapa bat ere badauka Roglicek, Bilbon. Eta ben Pello, 10. sailkapen nagusian, Pello Bilbao atzo Zambaniniren mesedetan ikusi genuen lanean, Zambaniniren eta Niklas Arnen mesedetan aritu zen atzo Gernikarra azken tartetxoan. Eta Pello ere, esango nuke Xavier, Pello askotan ibilide itzulian, Niezko pedalkolperik onenarekin dabilela Pello. Eta gainera berak ere alaitertu du, gustora dabilela. Zer izan du hor, demoraldia ondo hasi eta gero behera egindako tartetxo bat izan du hortengo demoraldian Pello. Baina, etxeko lasterketan, txura batean maila harrapatu du. Eta uste dut, konfiantza hori irakusteko pelotoi buruak daukan itxura ere adibidetzat genezakela. Bahrein taldea lanean ari da, eta Bahrein taldea gaur ez da Zambanini eta Niklas Artentzat lanean ari, baizik eta Pello Bilbaorekin zerbaiten itxaropena dutelako. Sailkapen nagusien 10. postuen hor dago, Pello beti bezain erregular hasi da aurtengo denboraldi hasieran ere, Valentzian 6. postuen sailkatu zen, Abu Dhabiko turrean 3. izan zen, azken urtetako ia ohitura da hori, Pello Bilbaok lehiatzen duen ia itzuli tiki oro lehendabiziko postuetan amaitzen du, garaipenetik oso gertu, podiunean askotan eta aurreneko 10etan zer esanik ez, eta gaur uste dut orain begibistan ditugun txirrindulari hauekin lehian ibiliko dela. Hemen Juan Ayuso ikusten duzue, janedanean, elastiko urdinarekin, bere atzean Jonas Binego segurazki nire aburuz behintzat garaipena lortzeko favorito nagusia, iazko gardela, eta Pello Bilbao horiekin batera ikusteko arrazoiak edo hori pentsatzeko arrazoiak egon badaudela iruditzen zait. Behar bada Jon Izagirrek komeria gehiago izango du, Jon eta Gorka bi anaiak elkarren ondoan, sailkapen nagusiari begira behintzat, izandako eroriagatik eta pilatutako atzerapenagatik arazo gehiago izan ditzake. 6 aldiz itzuliko podiuna ezagutu duen txirrindulari horrek, Jon Izagirre.
Jon eta atzo gorka ikusi genuen, azken uneko mugimenduan, hirukote batean sartu zen Gorka Izagirre, Sulerrekin eta Nelson Oliveirarekin, 3 kilometrora harrapatu zituzten. 3 lagunak eta gero etorri zen etapako bigarren eroriko handia. Ja azken 2 kilometroetan sartuta. 6 minutuko tartea bada zerbait, 2 kilometro ordea, hori ere bada zerbait. Alegia, soka tenkatuta dago. Aukera badago aurrean, baina atzen ere, ezin esango dugu, galduta dagoenik, atzen ere aukera dago. Begira ze itxura daukan pelotoia, Fermin, hor ja abiadura dago. Eta diferentzia, ja pelotoia hasi da, soka hori bere aldera eramaten. Hor Arasiro ari da lanean, Bahrein taldeko txirrendularia, eta honek, eta Bahreinoak zeinen ondo kokauta dauden ikusteak erakusten du. Bahreinen konfiantza badagoela, gero emaitza bat edo beste izango da, baina aurreneko pausua da behintzat, gaur zerbaiten itxaropena badaukagu, gaitasuna badaukagu, teorian eta gure ustez behintzat, eta egin dezagun lan. Uste dut hori tokatzen dela, eta Bahreinek jokabide hori hartu da. Aurrera, Alfonso. Bai, Jose Fernandez Matxinekin izketan hastekoak gara, baina orain auto artean sekulako komeria dukagu hemen, segundu bat, itxaron beharko dugu. Ia ziklista pasatzen diren, Azazeta pasata, eta ipatu behar Azazeta jisten pelotoiak, 102 kilometro orduko abiadura hartu duela, benetan ikaragarria beldurtzeko moduko abiadura hartu du pelotoiak. Eta oraintxe daukagu zain, Josean Fernandez Matxin, beraren ganagoaz. Hementxe daukagu Josean Fernandez Matxin. Bueno, Josean, la primera pregunta, ¿cómo está Juan? A ver, me duele la espalda, evidentemente de la caída, pero está mejor que ayer. ¿Ha pasado buena noche? Cuando tienes golpes plásticamente por todos lados, pues no es fácil, ¿no? Porque raspa y para dormir no es cómodo. ¿Para hoy qué esperas? Bueno, vamos a ver cómo... Sinceramente lo que yo espero es que haya tensión ya para empezar a bajar el puerto Tercera, que el último puerto Salinas, Mikel Lande marca un ritmo fuerte para Renko, que haya una selección natural y que haya un poco de guerra desde arriba a meta. La cuestión de Ayuso es salvar el día. Bueno, nunca salimos con pensar salvar el día, vamos a ver también, sabemos que esto es ciclismo y que no siempre es cómodo para todos. Roglic también se cayó, son circunstancias del ciclismo y hay que saber sobrepasar las vallas. Está claro que es complicado, pero... Eskerrik asko. Vale, agur. Matxin, hueko autuan, hor dira mailotak. Roglic, Hermans, Menkes, Ayuso. Eta mendiko liderra gaur iesaldian. Mendiko liderra opakuan. Hor izan da, puntuak bilduz. 6 lagun ditugu aurrean, baina 7. materi izan da hor tartean, pelotoiaren eta seikote honen artean, zenbait kilometroz, eneko Itzazparren, kanboko etapan anaiarekin iesaldian ibili zen. Azparren anaietan gaztena alegia, eneko Itz, eta ez du lortu, hauen ganaino ailegatzea. Mikel Arretegi, Ken Farmakoa eta Kajarrualekoa Joseba López. Arabarra López, esan dizuegu orten Portugalen, arrabidan irabazta da taldearen lehen garaipena. Berak lortak hori da, arrabidako klasikoa, gerora taldeak Alenteixon, ja beste 5 garaipen kateatu zituen, 4 etapa eta sailkapen nagusia, edu Pradesekin aizea. Hemen aizea. Aitea saitxetik aize babesa nahiko aisten ari dira, begira hor. Eta Bahrein hemen. Errepidearen erdira zabalduko balira, askoz ere babes gehiago eskainiko lukete, baina hortxe artzen inguru horretan doaz, oso txirrendulari gutxik abitzen dira babesean, eta aize izugarri zakarrik ez du joko, baina komeriek izaten ari dira, eta pelotoia erdi pare horretan zatitu eginda. Pello Bilbao bera errelebo ematen. Hortxe Pello, atzera begira, ja egin duten mugimendu honek eraginik duen, bakarren bat etenda geratu ote den. Estutzen ari dira, pelotoi buru horretan, erritmoari beste puntutxo bat jartzen ari dira, Bahrein Victoriuseko mutilak. Eta pelotoia bitan hautsita. Hauek ezkerraldetik, aizeak gehien hortik jotzen du, baina indarra duenak hortik horretzeko lekua badauka bintzat. Gurekin daukagu Patxi Bila. Bueno, Patxi, nendik eta behin, nola dago Primoz? Bueno, gaua pasatu da eta gaizki ez, baina argi dago ongi ez ere. Bueno, ze amaiera espero duzun, nahiko urduria izango da?
Ez dago momentu bat, orain. Momentu bat. Amitxea dukagu patxi. Bai, argi dago, amaiera badakigu, ez? Nola izango den batez ere hor Gatzagako igoera hortan. Eta, bai, han nik uste dut aurreneko aldiz hemen Euskal Herriko itzuli honetan, favoritoak buruz ikusiko ditugula. Eskerrik asko. Gatzagako igoera, 3 kilometro inguruko igoera tentea eta atzeko multzoa gerturatzen ari dandorantza aldaketa egin dute. Orain agian ez da saiatzetik jotzen ari haizea. Bai, bigarren multzoa ere gerturatzen ari da sartzea lasterketa buruarekin bat egiteko oraindik pelotoiak zulo handia dauka jan beharra. 5 minutuko tartea baitu eguneko iesaldiak, bitan banatu zaigu pelotoia, baina itxura batean berriz ere bat egitera doa pelotoi nagusia. Lehiaketaren berri eman behar dizuegu. Atzoko galdera Aitor Rosaren inguruan egin genuen, Altsasun etapa irabazi zuen urtean, zein itzulia hunditan irabazi zuen, galde egin genizuen mendiko mailota, Espainiako bueltan irabazi zuen Aitor Rosak mendiko mailota, eta hortxe duzue, erantzuna. Buelta. Eta erantzun duzuen hon artean, jazozketak zer dion, zein dagokion saria. Jon Olazireri. Jon Olazik jasoko du beraz saria, eta hau esan da gaurko galdera jarriko dizuegu. Gaurko galderak dio, pelotoi honetako gazteena zein den, itzuliko pelotoiko ziklistarik gazteena zein den. Ez da hemendik apartekoa. Iaukerak Isaac del Toro, Markel Beloki edo Igor Arrieta egunero bezala Instagrameko kontuan utzi behar diguzue erantzuna. 74 Estibalizko santutegia hemen ere ezagutu dugu, orain dela urte batzuk, itzuliak etapa amaiera izan zuen, eta Schachmanek irabazi zuen etapa, eta etapa amaitu baino 5 kilometro lehenago eroriko onditxamarra izan zen, eta Alaphilippe, bestea, beste. Julian Alaphilippe. Jauna. Garailarekin batera egun ark utzitako arrasto nagusitako bat izan zen. Alaphilippe gaur egun baino gehiago zen orduan, aintzat ere gehiago hartzen zen, azken aldi honetan batez ere Patrick Lefebvre bere managerrak egindako kritikengatik nabarmendu da Alaphilippe, ez dabil iraganean Lies-Baston-Liesen Flandriako turrean eta beste hainbat lasterketa garrantzitsutan bezain ondo, baina orduan Alaphilippen eroria garrantzitsua zen eta horregatik daukagu oraindik gogoa. Alaphilippe izan ere Euskal Herriko itzulian 4 etapa irabazteko mutila da. Urte batean bata bestean atzetik kateatu zituen. Romitxek irabatzen lehendabiziko itzuli izan zen. Zarautzen, hasi zen itzulian hain zuzen. Beno Arabako lurretan gaur itzulia. Gipuzkoan sartu irtena izango du itzuliak. Zan ere legutio, hemen mugan dagoen herria da, Araba, Gipuzkoa, Araba, Alaburrera Alfontxo. Bai, atzean moztuta geratu da momentuz, McNulty da, hor dago taldekide batez lagunduta, eta 21 segundo atzera dago Brandon McNulty. Deskiduak ordaindu egiten dira. Izugarrizko haize babesik eta ez da antolatu, baina akarren bat pixka larritzeko modukoa bai, eta ondo kokatuta joan ez gero, askoz ere esfortzu gutxiagorekin, aurrean beti ere seguruago. Eta zuzengune honetan ondo ikusten da, haize babesa, hautsita doa pelotoia, eta benetan irudi polita ikusten da mendi, zuzengune honetan. Tartean, esaldian garagu. Eta hor duzu, burura pasata Joseba López. Gasteiztarra, Eulen taldean 3 urte egin zituen. Binero itabian Kajarrural taldera pasatzen. Honek junior mailean, Igor González de Galdeano zuen, prestatzaile. Eta ondoren Alex Diazekin ibili zen. 2022an esaterako 3 garaipen lortu zituen. Tolosan, Espainiako txapelketa, Mallorcan 23 urtepekoa eta denboraldi amaieran Zegaman irabazi zuen mutilonek, Joseba Lópezek. Aurten Arrabida klasiko irabazi du Joseba Lópezek. Eta bitxikeria moduan esan dezadan, pandemia garaian pisuarekin itxututa ibili zela. Pisua hartuko tezuen beldurrez 8 kilo galdu zituen. 58 kilotan geratu zen. Askok izan zuen pisuarekin arazo, Usaiaga etxean egon behar horrek askori
Eta askok izaten dute, askok izaten dute. Ohartu gabe, pixua gehiegi galtzea, bereziki giharra galtzen baldin bada behintzat, indarrare galdu egiten dela eta errendimenduari gero ez diola horrek batere laguntzen. Begira orain Bora nola jarri den, haize babesarekin pelotoian atzen batzuk gelditu dira eta Bora taldeko txirrendulariak lehen Bahraingoek egin duten lana, hor ikusten da diferentzia. Alfonso Arroyok esan digu atzean dela Brandon McNulty, beraz UAE taldeko txirrendulari batzuei atzean lan egitea egokituko zaie, baina Juan Ayuso aurrean doanez eta lehen ikusi dugu Isaac del Toro eta Schuller beste aurreko pelotoian direla, haiek erne joan beharko dute txirrendulari gaztea babestoz. Bertzea gerturatzen ari da, Eta bigarren multzoan sartu gura, nadarrak hautsi beharrean norato Xabier Mikel Azparren da David de la Cruz. Xabier Mikel Azparrenek duela gutxi, geratzen erabaki du, pixa egiteko intentzioarekin, eta moztuta geratu da horre adarrak hautsi beharrean dira, bera eta de la Cruz bigarren multzora iristeko. Aular, ordoa, beste Caja taldeko sprinterra. UAEko bosta da, Brandon McNulty, indurin saria irabazi berri duen estatu batuarra. Kentan Herman zau. Atzoko garailea, sprinter polita. Eta sprinter polita izateaz gainera, lokatzetan oso ondo moldatzen dena. Han ezagutu genuen, Fermin, lokatzetan ezagutu genuen, Matthew Van Der Poel eta Wout van Aert eta horrelako txirrendularikin batera bilitzen, haien itzalean beti ere, haien artean tistira egitea ia ezinezkoa da, azkeneko ziklokosen behintzat 10 urteagoetan, baina Kentan Hermansek garaipen politak lortu izan ditu, Belgiako selekzioan beti munduko txapelketa asko lortutakoa da, afizionatu mailan eta maila hundi emandakoa, eta Jasper Philipsenen taldekide ezezik lagun mina ere bai, berarekin batera entrenatzen du, eta atzo Shelde Prixen, bigarren postuen sailkatu zen Jasper Philipsen Tim Merlierren atzetik eta esan zuen, berakan garaipenarekin lortu ez zuen poza Kentan Hermansek bidali ziola Euskal Herritik Alsasun irabazita. Duran inguruan da, unionetan lasterketa buru-buruan Bob Jungels. Oso azkar, Fermin, eta bataz besteko ikusi dugu, 50 gorakoa dela, bataz besteko horrek oraindik are eta gorago egingo du. Eta hemen Primoz Roglic, mailotoria. Honek izugarrizko kaltea iesaldiari egingo dio eta egiten ari zaio, 3 minutu eta 52 segunduko tartea baino ez, haize babe santolaketa honetan. Minutu erdia, bi talde handien artean, minutu erdia. Horein norantzaldaketa. Bai, eta bigarren talde horretan da atzoko garailea, Herman, Alpezingo ziklista. Bahrein eta Bora, biak, ari diranen pasatzen. Mendatek bakarrik ez, haizeak ere, begiran ondoan binego, talde askorik ez dauka, egia da. Bora taldea, UAE taldea, hemen Bisma baina askotzen indartsuagoak direla, baina begira beste datu esanguratsu bat. Haize babesetan, babesik onena erreleboak ematen aritzea da. Horrek kokapen ona ziurtatzen dizulako, eta horretan ari da binego orantxe bertan. Eta Pello Bilbao bera ere pasatzen ari da buruan. Lasterketan oso sartuta ikusten da Jonas Binego aurreko egunetan. Kaisariak izan diren sprint berezietan lehendabiziko postuetan ibili da. Hartu ezpadu ere behintzat muturra sartuta. Eta orain ere ez dute hau jokozkanpo harrapatu eta ez du honek egin taldekideak inguruan ez izatearen aitzakierik eta horrelakorik. Txapeldunak batzuetan Elzetibabak berak atera behar ditu. Eta Jonas Binego eginkizun horretan ari da orantxe bertan. Eta Jonas Binego ikuskizun. Ja, gaur, azken 55 kilometroetan sartzean, ze jarrerarekin izango te den, kontuan izan da aurreko lasterketetan, nola mugitu den, helmugati zenbat kilometrora jo izan duen, hautsi izan duen. Hemen Xabier, Gatzaga pasata ere ona kilometro asko ez daude, baina arraunean asko eta gogor egin beharreko tartea dago, Baina arraunean bera bakarrik ere ondo aritzen da, eta horren lekuko iazko turrean erlojuaren kontrako saio ere garaipena lortu zuen, eta nik uste dut, behin azken 55 kilometroetan txirrendulariak jota baldin badaude, eta gaur oletan, untzilan eta gatzagan hasieratik jotzen baldin badute behintzat, hau da, ja oletan gora eta mugimendu izaten baldin bada indarrez justu xamarra ailegatuko dira, ez pentsa talde batek bakarlanean ondo aritzen den gizon bat ere erraz menderatuko duenik. Beraz nik uste dut, Jonas Binegok aurten bereziki askoz ere jarrera gozetiago erakutsi du, ez dio ezari beldurrik, eta bai Okaminon eta Tirrenoren eginda bezala iruditzen zait, gaur oletan bertan ere mugitzen hasi daitekela Danimarkarra. 12 kilometro barru, Legution izango da. Lasterketa burua, 3 minutu eta 20 segundora hemen multzo nagusia, Castroviejo, Carlos Rodríguez, Haiter,
Pello Bilbao ikusi dugu, Binegor ikusi dugu, iragarketara jo behar dugu azkar, legutiora ailegatu horretik, iragarketara bidean QR-a eta lehiaketako galdera berrituko dugu, itzuliko pelotoi honetan ziklistari gaztena zein den ari gara galdetzen gaur. Esan da bezala, eta aukerak hor izango dituzue, une batetik bestera, Del Toro, Markel Beloki, edota Igor Arrieta. Itzulian, parte hartzen ari direnen artean, irudietan zein da gazteena, utzi zuen erantzunek Instagrameko kontuan. Iragarkiak, laster gara berz ere. Arroia be inguruan da, lasterketa, Arroia be, Olibarri Ganboa, Urrena Landa, eta gero Legutio. Eta Legution esprina. Esprint bonifikatua ez. Esprint bonifikatua etapako azken kilometroetan izango dute Marulandan. Olibarriko urtegia. Bada inguru hauetan urtegia. Olibarrikoa. Legutio inguruan bestalde Urrunakoa edo Santa Ingarazikoa. Eta hemen pelotoia. Lideraren taldea. Maiotoria, Roglic.
Ezak, zertxo bait baretu dira, egia esan orain hemen. Haizea ere lehen bezala ez dut izango seguruen, egia ingurua aldatu da. Ingurua eta errepidea eta dena aldatu da orain. Hala ere, bigarren multzoa, Alfontxo, zuloa itxi ezin da, zulo ondi xamarra iruditu zaigo, helikopteroak erakutsi digun tartean. Alfontxo ez du entzun. Eta niri harri egiten zait, Fermin, barkatu, education Fermin, first, bai. buruen ikusten. Esan, Alfonso. Barkatu, Fermin. Esan. Ez, pelotoia bitan hautsi eta ikusi dugula. Bitan. Eta Magnalti atzean. Atzerago bai izan dut, Magnalti, bigarren multzotik 20 segundora zegoen, Gasteizera iritsi garenean, eta bigarren multzoa aurki oraintxe sartuko da pelotoi nagusian, bertan dute pelotoia, eta berehala sartuko da bigarren multzo hori. Eta Magnalti atzerago dago, Magnalti, orain arte ondo ibili da ba. Begira Magnalti, Fermin, Magnalti zen mailetako txirrendulari da. Txirrendulari bikaina da, baina itzuli hasi zenen ere esan genuen, gizona irregularra da. Batzuetan bera gutxe egiten du fisikoki, segurazki presioak jan egiten duelako, eta gero bera hundiek ditu, UAEko turren ikusi denen hori, Errojoren kontrako saio irabazi eta Biharamunen ez ezik gero azkeneko etapan sprinterrekin elmugaratu zen mendatean amaiteko etapa batean, eta gaur deskuido izan duen bat eta ura Magnalti. Beste norbaiti ere gerta dakioke, baina txirrendulari horiek txapeldun benetako izaera izateko osagarri batzu falta dituzte. Horitariko bat erregulartasuna da eta bestea uneoro konzentrazio handiarekin ibiltzea. Magnalti gaur deskuide izan du, eta egia da, Ayuso hor daukala UAEk eta hasiera batean ere Ayuso zela taldeko burua, baina deskuido handi xamarrarekin Magnalti gaur, iaia ez dakigu gero bat egingo duen, baina hor beste favoriten inguruan mintzat ez da ibili, eta hori uste dut, akatsa dela. Gabezia da hori, gabezia da. Helburu handiak dituen gizon batentza behintzat. Hori. Ezinen duana atzean gelditzea. Eta Usabiaga hori astebeteko itzulian, pentsa 3 asteko itzulian zen horako gabezia den hori. Alegia kontzentrazioa mantendu beharra, uneoro tentsioa mantendu beharra. Eta Joseba López, Gasteiztarra. Beko mailetan garaipen polita lortu zituen, Ereinon irabazi zuen, Pla eta Unai Iribar menderatuta irabazi zuen, Ereinon lasterketa Joseba Lópezek, esan dugu, euren taldean, 3 urte egin ondoren, 2022an Kajarrural taldera pasazela eta Kajarrurarekin egin du profesionaletarako urratsa. Den Arabako txirrendularitzaren berri ematen aritu gara, Fermin, eta orain puri-purian dagoela, txirrendulari profesional asko, eta Arabak egia da, uste dut duen ospea baino ekarpen handiagoa egin diola euskal txirrendularitzari. Iragan xamarrera joez gero, hasi Basualdorekin Paco Galdós, Ibáñez Loyo, Ladrón de Guevara, geroxeago Maulio Nuntzaga, Imanol Murga, gero 2000-garren aroan, Joseba Beloki turrean podiunean eta bide bat esan ezagun, gero etapa osteko azterketatxoan bertan izango dugula Joseba Beloki Markelen aita, Igor González de Galdeano turrean lider izan zen gizona, Espainiako bueltan podiunean, bere anaiak ere giroan eta bueltan etapa garaipena lortutakoa, González Heredia, kastaldea bertan izan zen, uste dut Arabak beti izan duela pisu handia euskal txirrendularitzan eta lasterketari garrantzitsuenetan arrastoare hor utzi duela. Zan ditu handiak bai Arabak. Galdos ez daketa aipatu duzun? Aipatu dut, bai. Paco Galdós Italiako giroarekin eta Suitzarekin eta lotzen dugun eskalatzaile bikaina askoa. Eta gero hemen Eusebio Belez, Duranan orain pasaberri den lekuan, eta bai. Referente handiak izan ditu Arabak euskal ziklismoan. Gauza zertxoa baretu dira pelote honetan. Esan dugu, ibilbide erabat aldatu dela, inguru erabat aldatu da. Eta gauzak bere onera etortzen diren azken 45 kilometro gogorroietan sartu horretik. Egune bezala gogoratu nahi dizuet, Euskaltel, EITB-rekin elkarlanean dokumental bat ari dela prestatzen eta zuen bideoak jasotzeko amorratzen daude Euskaltelgoak. Zuek errepide bazterrean grabatutako irudiak, esan bezala gustora jasoko dituzte horretarako EITB, euskaltel.eus /marea laranja. Eta ze horri aldean sartu eta hortxe utzi behar dituzue irudiak, bai, parajea, hartzo edarrak ikusi egin. Ez da ataun eta ingurua ez da, baina hau ere parajea da, Fermin. Horendik atzokoarekin gaudelakoan, Usabiaga? Bai, parajea, eta paraje honetan hitza soberan daude.
parajeak honek, berak hitz egiten du. Ieslariak, Joseba López lehen aipatzen hasi naiz, eta aipatu nahi nuen, Joseba Lópezek iaz elkarrizketa batean aipatu zuen, galdetu zioten, ia zeratako ziklista den, eta Joseba Lópezen erantzuna, ondorengo izan zen, langilea, aniztasuna handikoa eta humila. Eta lasterketa horretan, nekea pilatu beharreko proba luze horietan ibiltzen dela ondoen. Eta gero, berak dio, lasterketa, argi ikusten duela. Lausori gabe ikusten duela, barrutik, lasterketa. Batzuk zalantzak izaten duze, honek ez, honek argi ikusten du egoera. Bai, Alfontxo? Bai, Fermin, orain Magdaltiren multzoa pelotoian sartuko da, Bueno, deskuidoa konponduta, geratuko da honen bestez. Brandon Magnalti. Giroan etapa irabazitakoa. Bai, pelotoian ja gauzak erabat aldatu dira. Hori da jende ailegatzen. Sustotxo hartu du eta balio beza horrek, gero ondorengo kilometroetan erneago ibiltzeko. Pelotoi buruan jarri eta bere buruarentzat, aldearen jokoarentzat, Ayusorentzat, ekarpenen bat egiteko. Eta zuzendariek ere esango zion. Ez modu zakarrean, garai batean eta zuzendariek behar bada oihu artean eta egiten zuten moduan, hori ere uste dut gizartean eta guraso artean bezalaxe psikologi hori aldatu eginda, nabarmen aldatu ere, eta egunen batean ez dakit, horren inguruan ere zuzendariekin, oraingo norbaitekin eta iraganekoekin gai polita izan daiteke aztertzeko, alegia txirrendulariak hartatu edo motibatzeko garaian ere nola aldatu den. Orain askotan txirrendulariek askoz ere gozoago hitz egitea eskartzen dute, ez dute bat ere begionez hartzen inork builarik edo horrurik egitea, eta garai batean berriz astoa makilera bezala gogorrantzean hartzen zituzten eta umil zuzendariak esandakoa bete egin behar. Orain solasaldiak, hizketaldiak, argudioaren kontra eta beste oso era batera kudeatzen dute zuzendariek pelotoi barruko ibilera. Hala ere tartean orain ere ondo zakar aritzen direna badira eta ikusten ditugu bestelakoak ere bai. Iazkoa datorkit gogora Bingen Fernandez. Gogoan alduzue. Jon Izagirreren aldamenean jarrita zein gozo eta... Hori ba. Nik uste gehien bat hori dela gaur egungo estilo. Otzan hitz egiten zion, Bingen Fernandezek, Jon Izagirreri. Eta Gorka Gerrikagoitiaren inguruan ere beti txirrendulari gehientsunek aipatzen dute, unerik urdurienean ere, berak alako patxada bat txertatzen duela. Zeren urduritasuna gehitu ezkero, han asunto honik ez dago. Eta zuzendari batek jakin behar du, gauzak, eta egia da, batzuetan behar bada zerbait zirikatu eta horrutxoren bat ere egin beharko dela, baina normalean behintzat, garai batean buila eta besterik etzen izaten, orain askoz ere goxoago hartzen dituz etxekin dira. Eusko Batxek. Lengo batean Patxi Bila berak ere esan zigun, astelenean Irungo erlojoaren kontrako saioaren ostean egindako elkarrizketan, Primoz Roglic'i lasterketan aginduak eta nola emateak gustatzen zaion eta oraintxe ari dira deskubritzen eta komunikazio hori garrantzitsua dela lantzea eta horregatik diot, batzuek behar bada pixka bat zirikatzea nahiko dute, beste batzuk lasaixiago eta bareago hitz egitea eta baina kontu interesgarriak dira eta bereziki aldaketa behintzat nabarmena dela esan daiteke. Taldeak, izaten geldialdiaren ondoren, ondorioa. Iara minutura dara, berriz ere iesaldiak pelotoarekiko tartea. Legutiora bidean, eta laster dira legutiko helmugan. Bat kilometro geratzen zaizkia, legutiotik. Bizkai aldera hartuko dute, Oletatik Barrena, Aramaiora. Aramaio, Untzila. Alegia Araba, Bizkaia, Gipuzkoa.
Aretxaba eta Eskoriatza, Marulandan esprina, Katzagatik gora, berriz ere Araba, etapa bukatzeko. Vale, ahora estamos entrando en lo que es el circuito final. Esos son los últimos 6 kilómetros. Hemos hecho bien, allí sale un poco la cosa, se ha bajado el tiempo. O sea que dentro de poco, cuando podamos, Yuki ya está de vuelta en el pelotón. Me pongo a tirar ya y vamos a ir recortando de nuevo el tiempo, ¿vale? Muy bien, chavales. Hortxe, Neil Stephens, Baringo mutilei. Hitz egiten, Neil Stephens, Oiartzuarra. Ikusi dugu, beti bezain ausart Neil Stephens, taldeari pelotoi burua hartzeko agindu eman da, Pello Bilbao motibatu nahirik, Pello Bilbao bera zerbait erakusteko intentzio garbiarekin eta Neil Stephensek ere nik uste dut beti izan duela begi zorrotza, ez duela inoiz lotxarik izan ardura hartzeko eta bere burua ez du gutxi esten gainera, behar bada izenez beste batzuk eta talde egituraz oparoagoak, indartsuagoak izan daitezke, baina haiei begietara begiratu eta aurre egiteko profesionaltasuna handiarekin beste behin ere Oiartzuarra esan beharko dugu. Arasirok ekarri du, ura taldekidentzat eta berriro jarri da, lehen bezala Japoniarra buruan lanean. Eta erritmoa berriro bizitzen ari dira. Eta gaur asko sufritzen ariena, 56.5ko Filipo Konka da, Lehen azazeta igo dutenean, alde samurretik gainera, atzean geratu da, gero moztuta geratu da, orain ere atzetik etorri eta pelotoian sartu da, eta benetan, Eguna bukatzen lanak, bai. Ari da italiarra, Atzor hori egintzen Konka. Emaiozu erreleboren bat motorrekin, Alfonso. Hori, babesan sartzeko. Euskaltegoak ere mendira, irudietan eskubialdetik, aurrera ari dira egiten. Gaur alegindu dira, iesaldi ez dute harrapatu, egunero ez dago harrapatzerik. Aurrena mugitu dena, Beloki. Markel. Eta pasi eta berehala, Markela alegindu da bakarri. 3 kilometrora, hor izango dute tarteko helmuga, Legution. Hau da, Legutio eta Gasteiz lotzen dituen errepidea. Errepide nagusia. Eguneko ieslariak. Total Energy, Birgodorekin, Paris izan dauka etapa, Birgodok. Azken uneko mugimendua egin da, pelote ustekabean harrapatuta lortu zuen Paris izan. Pesoak jasotzea Birgodok. Total Energy ere alegintzen ari da Fermin, Bilasmozekin, Birgodorekin. Maila honeko gizonak dira, baina itzulian dagoen partaidetzarekin eta duen gogortasunarekin horrelako mugimenduetan nabarmendu behar. Mate ezpadu ere begira, hor Total Energy taldeko txirrendulariak aurrera egiteko alegin horretan CC joa daramaten, Hemen Jon atzean, atzetik aurrera egiten Jon Izagirre. Da, Fermin, bitxikeri bat. Zu hortan trebea zara eta hemen Igor Anton ez, Nantz Penters. Horrela. Igor Anton, datorkit burura. Bai, ala? Bai, dudabari, Fermin. Eta bat, bai. Alferrik esango duzu kontrakoa. Hori, aspaldi, bataiatuta gelditu zen. Pinguinoa. Igor Anton. Era batekoa gainera, Nantz Peters. Korpuzkera, bizikletan duen postura, mugitzeko era, dena. 2 kilometro pasatzeko aldea dago. Hau gero etapa maieran dute. Azken 5 kilometroak izango dituzte. Etapa maieran ibilbide honetan. Champion. Champion. Legution. Erreleboka ondo ari dira. Diferentzia gora, diferentzia bera, baina pelotoiak iesaldi hau esan daiteke haizeak orbela bezalaxe darabilera. Nahi duenean ekarri egiten du, eta atzea mugimendu izan denean aixe bere ganatu ditu, orainan kaltsa dute eta berriro hau diferentzia lortu, baina uste dut gaur ere alegin hau antzua izango dela. Atzo iesaldian Zelanda Berriko Fuxe izan genuen, gaur Zelanda Berriko beste bat da hemen, Grupama Frances de Jekoa. Rowan Thompson. 23 urte ditu. Eta bere garaipenik sonatuenak afizionatuetan
Aosta Bailarako giroan ditu lortuak. Etapa eta sailkapen nagusia. Meritua dute meritua, herrialde haietako txirrendulari Fermin aparteko azpiegiturari gabe, Europara etorri behar, gaztetan askotan 16-17 urterekin, etortzen dira, eta gurezetatik aparte, euren ilusioa gauzatzeko zenbat ahalekin egin behar izaten dituzten geure txirrendulariekin edo Europakoekin alderatuta, ez dago sinisterik. Gero egia da, heltze prozesuare askoz ere azkarrago izaten dutela, nortasunari dagokionez, larren motzantzekoan ibiltzen baitira, baina maila honeko txirrendulariak ateratzen direnak. Zelanda berrian gainera triatloirako ere joera ikeragarria dago, herrialde esan genezake edo gizarte kirolaria dela, oso txertatua dagoena bertako gizartean, eta bai triatloia eta goi mailako txirrendularitzan, ale oso onak dituen herrialdea da, Zelanda berria. Grupamako Azteiko taldean ibili zen 2021 batean, esaterako aipatu dugun Aosta Bailarako giroa irabazi zuen urtean, ia Esteier bezala hasi zen talde nagusiarekin. Eta Alpetako turrean parte hartzeko taldean sartu zuten. Reuben Thompson. Meinkes, aurkezpen gutxi berdu, gizon ezaguna da, zure aipatu genuen, Frantziako turrean aurreneko 10etan ibilitakoa, Espainiako buelta bat ere badu aurreneko 10etan bukatuta, garaipenen bat edo beste, garaipena gutxi ibili erako, eta hemen itzulian, mendiko mailota soinean duela, helburu horrekin izango da, datorren larun batean Eibarren azken helmuga harrapatu bitartean, Luis Meinkes. Mikel Erretegi, Kenfarmakoa. Mikel Erretegi, Barañaingoa da. Mikel Erretegi bere aurreneko garaipena, hemen urrunako urtegi ikusten ari garen bitartean esan zagun, umezela Lekunberrin irabazi zuela, eta ez daukala aztu eta Lekunberrin lortako garaipena. Eta hau Kenfarmaren aztegian ibili da, eta honen palmaresean, Xavier, Horrarien zigusten, Aiztondo klasikoan, podiumean, Fernando III irabazi zuen ekitaldian. Alkizan? Horein 2 urte izango zen. Alkizakoa? Bigarren izan zen, Erretegi. Erregulartasuna handia erakutsi du afizionatu mailan Mikel Erretegik. Bai Aiztondo klasikoan, bai Torredon Jimenon, Espainiako pan lidertzela gero, entrenamentu baten erori eta lepazute hautsita geratu behar izan zuen. Baina itzuli zen eta Oiartzunen irabazi zuen urrena. Eta musikan eta urduli zen. Hoietan garaipenaren jokoan ibili eta bigarren izan zen Mikel Erretegi. Atzean begiran olako joa dagoen. Barein taldeko txirrendulariak ahalegin betekoan. Hor legutira ailegatzen. Oletara bidea hartuko dute aurki eta oletatik aurrera hor honenen arteko lehia hasi daiteke. Ez dakigu zuen horbait piztuko duen gure iragarpenaren edo ustearen arabera Jonas Binego izan daiteke. Txinpartak botatzen lehendabiziko txirrendularitakoa eta horren iritzi horren oinarria aurten demoraldia hasieran erakutsi duen gozea izan da. Okaminon eta zer esanik ez ziren Adriatikon. Gaurkoa baino etapa gogorragoak ziren desnibel aldetik eta luzera aldetik, hori ere egia da. Baina lehen ere ikusi dugu, Aizeba besan lehen dabiziko postuetan jarrita, eta hor begira, nola elkarren artean, buruan aritzen den txirrendulariak esfortzua handiagoa egin behar duenez, nola bultzadizu eman dion Arasirori taldekideak, erreleboa behar bezain indartsu izan zitezen. Izan zedin. Eta Mikel Erretegiri buruz ari nintzen ez, horrentxen mezu batean, pasari dute, eta hoinekin, Joainazi Erretegi, Erretegi lehenaren bilo badela. Beraz, kirolari sokakoa, eta kirolari hundia, Joainazi Erretegi, Erretegi lehena, eta gero Julian Erretegi eta Jose Mari Erretegi, eta, Erretegi tartakoa da, hemen bizikletan dabilen Kenfarmako Barañaingo semea, Mikel Erretegi. Itzuliko laugarren etapa, itzulia lan erdiak eginda, gaur legutio, bihar Amorebi eta Etxano, biharko etapan Urkiola eta Muniketa izango dituzte, Muniketa pitan erigo behar dute bihar,
Amorebitan amaitu horretik, eta gero ja Ibarko etapa hundia izango da larun batean. Fermin eta pelotoi ere begiratuta, pelotoia ez dago, urtegiko ura bezain bare. Eskozeren mugimendu gehiago da hor, pelotoi barruan. Eta begira, nola doazen txirrindulariak. Ahalegina, batzuetan ezkutuan eramaten dute, baina orain ondo ari dira erakusten. Batzuk geldulekuari azpiaztetik gelduta, beste batzuk galgetatik, baina egin albetean ondo makurtuta eta uspoa bero, gorputzaren mugimenduek ere erakusten dute. Zenolako esportzu egiten ari diren, oraindik erraia botatzen ari direnik ezin esango dugu, baina hor haizeak jate abiadura horretan ez pentsa untzaren gauerdiko ez dula denik. Biozta upada gora, ikusten da, abiadura da gor. Gurpila sartzen. Horria, agindu egin nahi dute, denek nahi dute, aurrean mantendu. Baitak itemendik aurrerakoan, edo zer gauza gertalitekela, ibilbidea era bat gogortuko zaie. Diferentzia ere pentsa nola jetxiten, 4 minututik, 3 minutu eta 15 segundura, eta areta gehiago jetxiko da. Eta Bismarkoak ere ondo kokatuta hor, ikusten da, Bora eta Oie baino egitura ulxiagoa daukala. Esan Bismarck txirrendulari asko dauzka erdi errenka min hartuta gaixorik, eta ez arbidetako klasikoetarako bakarrik, baita itzulietarako ere, hemen hasteko eta Bentulet bera ere etxera joan beharren izan zen, eta Binegok mendatetan behintzat laguntzarik handiena, laguntzarik behar baldin badu, Steven Krasvik eta Sepkus izango lituzke, baina Sepkus baju dabil. Kataluniako boltan eretzen ondo ibili eta iazko Espainiako bueltako garailea, orain arte behintzat, iaz 3 itzuli handietan, eta berezik Espainiako bueltan ikusi genion gorputzaldirik harrapatu ezin da dabil. Krasvik oso atzean, aurreko egunetan erala ikusi dugu, hor bi dorsalarekin doan elastiko horidun hori da Stefan Krasvik, Italiako Giro irabazter egontzen eta egun askotan arrosa soinen izan zuen gizona, eta bere aurretik hain justu ere, Sepkus bera, beraz, bitxirrendulari horiek kokapenez orantxe bertan, oso leku txarrean. Eta aurrekoan ere, Krasvik, zen batera saldo, kanboko etapan eran, Banbele gaztea ibili zen, Banbele kus, etzen aurrera llegatu, kanboko etapan, Krasvik, mendate luzeetan makulu ona izan hori dute, baina dabilenean. Hemen baju dabil mintzat. Eta orain ere, Binegori babes ematen ari zaizkionak gazteak dira. Johannes Staumitet, Loe Banbele eta Milan Bader ere hortxe dabil, inguruan. Mendatetakoak Binego berak egingo ditu, inoren laguntzera. Hori da seinalerik onena. Hor aurrealdean dabilen bestea, etxekoa, Mikel Landa, etxe inguruan gaur. Zagututa eta begiak itxita ere asmatuko luke, ibilbide honetan. Eta gaur informazioa emango zion, Ebene Pueli. Profil eta bestelako GPS-erik eta begiratu gabe. Hemen hau dago, bestean hau, garapen honekin. Denbora hauek behar dira. Halako lekutan bihurgune txarra dago. Orain oleta laster, igoera tentea, urren hauntzila, 2 kilometro terdiko igoera, tentea baita. 8 gorako bataz bestekoa eta amaitzeko gatzaga. 3 kilometro eskaseko igoera, ia 9 penditza bataz beste. Hemenik aurrera ez dago berriketarik. Bater ez gainera, eta ea norbait esua pizten duen, ea zer gertatzen den, ea nork jotzen duen. Se mantiene el tiempo en 3:15, vale, 3:15. Estáis ya a 4 kilómetros de empezar. La siguiente taldeari erreparatuta, iaia Turreko taldeak erri duena, Borak, izenei erreparatuta bintzat, Turreko 7ko ematen du, agian Roger Adria, bera katalana ez da izango bertan, gainontzekoak bertan izateko modukoak dira. Bai, talde handia, ekarri duena Borak, Bismarck, beste talde bat izango du, seguruenik, hemen diren pare batek seguruenik lekoa izango dute, Kusek seguru, eta Krasvikek ere ibiltzen bada, jartzen bada, dudari gabe, bere lekutxo izango du, Turreko taldean, baina Borak hemen ditu, bai Hinli, bai Buchmann, Schachmann, Turrerako Fermin behar bada, Kamna eta Daniel Felipe Martínez. Kamna esan duzula, atzo min hartuta da. Tenerifen kontzentratuta lanean ari da, eta atzo istripoa izan da, Lenar Kamna. Gero egia da, Jordi Meus, lehen urtean Parisen azken esprinta irabatzen txirrendulari ere, segura eski iramango dutela.
baina ez dakigu, Roglicen autu hori nabarmen egiten baldin badute, behar bada, soilik kontrolanerako eta Roglicin mesede egiteko talde antolatu dezakete. Nik uste dut sprinter bat eta maila horretakoa, iaz Parisen irabazteko txirrendulari baten mailakoa, txirrendulari bat eramateagatik, Tourra irabazi behar duena berdin irabaziko duela, ez dagoela haren baitan irabazi edo ez irabazi, eta uste dut neuk aukeratu beharko banu behintzat, maila hortako sprinter bat eramango nukea. Gero izen hundia ditu, bestalde Daniel Felipe Martínez, Blasov, Igita, baina bueno, girorako ere jendea behar du gorak eta... Bultarako ere bai, orduan lana banatu beharra dago. Baina bai, aurten Roglic, ondo dela, Tourrean ikusi behar dugu. Giro irabazita. Venga, Carele, ya estamos llegando a la parte importante del día, ¿eh? Ya vienen las costas, los puertos y demás. Venga, terminamos esta zonita de llano del pantano, nos quedan 3 kilómetros. Giramos derecha, estrecha carretera y subimos soleta. Son 2,5 kilómetros al 9%. Rampas muy duras, también descansitos y arriba tenemos un par de kilómetros llanos antes de empezar a bajar. La bajada es rápida, son 7-8 kilómetros, pero carretera buena, ¿vale? Venga, muy bien, vamos ahí, vamos tirando poco a poco, pasamos todos y muy buen trabajo, muy buen trabajo. Gozo antzean, Karel Batzeki, David Etxabarri, aholkuak ematen, eta zer datorkion ere jakinaren gainean jartzen, txirrendulariak aldez aurretea ikusitako izanagatik ez baita beti erraza, denak buruan izatea, erdiak ahaztu ere egiten dira, beste batzuk gogorak herri ezin da, eta horregatik aholku beti lagungarri, iesean doan txirrendulariarentzat. 7 kilometro barro hasiko dira, Oletako 3. mailako mendatetxoa igotzen. Mendatetxoa, laburra delako, esango dugu txoa. Ondo gogorra da. Ze zutik jarri behar dute? Oso zutik. Oletako igoera horretan. Oso zutik, eta ikusiko dugu. 45 kilometroren faltan, bai Pogačarrek, bai Renko Ebenepoelek, zer esanik ez beste erabateko lasterketetan, baina Mati Van Der Poel handiek edo eta Wout van Aert badakite erasoako eta dena erabat irauli eta hankaz gora jartzen, gaur horren itxaropenean gaude, ea zer eskaintzen duen Oletak, eta Oletak ezpada ondoren untzilak eta gatzagak. Pelako parke naturala eta Anboto, erdi-erdian, Anbotoko gailurra, 1300 metro inguruko mendia, Oleta, 3. mailakoa, ez da 2 kilometrora ligatzen, luzeran, baina bataz bestekoa, 9koa eta mandarik handien 14koa. Azemina hankazainetan, hor fin jotzen baldin badute. Eta ingurua, Usabiaga, Erromandian eta Suitzan eta Ozabalik egoten gara helikopteroak eskaintzen dituen irudiei begira, Dolomitetan zer esanik ez, baina hau ere erakusteko modukoa da, Dudarik ez euki. Gauza bera harriko dira esaten, seguraski, aipu egin duzun herrialde horietan honi begira baldin badaude. Mentxe, Anbotoko mendilerroko gailurrik garaiena. Begira hauek, zutituta. Bai. Zutik jarrita bakarra doa, Birgo do. Hemen atzean, Retegi, Mikel Retegi, Ala Filip, bezalakoa izan nahi luke, behin baina behoetan aipatu izan du Barainengoak, Ken Farmako Nafarrak. 3 minutu. Sufritu beharra dago begira, garapena eta esfortzua iaia hartu ezin da. Ripama taldeko Zeelanda berriko Reuben Thompson, metro batzuk hartuta, Meingers ari zaio orain zulo hori izten. Eta hemen atzean, geixego sufritzen beste, Retegi eta Batzek. Bai, baina sufritu beharra dago, ze gero jetxiera luzea dukate. Retegi, larri da, Mikel. Eta bere laburrean luz egingo zaie. Errimotik atera, puntutik ateratzen bazaituzte, hor azeanketako mina eramango den oraintxe bertan, eta hori ondo kudeatze espalin badu, aurki lehertuko da. Bai, kilometro terdi, orain lana dago, minutu batzu daude hor. Thompson, ari da errimo jartzen, Meingers, David Joseba López, hor da baita aurrean, eta hemen pelotoia. Ja lasaituta, bakoitza bere leku hartuta, orain kokapen onagatik borrokarik ez dago behintzat.
Binego, zer den, ezkeran hemen epul, erdian Binego, eskubian Eskilmose, hauek hartu dute aurrea. Roglic, ez aparte, hor dabil, Roglic bera ere, baina aurreko lerroan ez diote lekurik utzi borari. Hortxe Roglic, irudietan, eskuinaldean, 20. postu inguru mari horretan edo. Gero errepide zertxo bai zabalduko da, oletan gora abiatzen direnean, eta orduan segurazki izango du, tarterik aurrera egiteko. Hortxe irudietan, oraintxe kaskoa ari da gertzen bihurgune horretan, oraintxe ageri da. Oraintxe bihurgune hartzen Primoz Roglic itzuliko liderra. Hor oletarako bidea. Oleta. Errepiden zabalera hartuta, pelotoia. 3 minutu, iesaldiaren zat. Ja, txinpartik izaten den, atzealde honetan. Oraingoz, inork ez du norbaitek erasoa jotzeko moduko errimorik jarri. Norbaitek mugimendu sortu nahi izaten duenean, hori baino intentzio garbiagoa erakutsi izan du. Batxek, giroan etapa batean, bigarren izan zen Batxek, iesaldian. Irabaztear izan zen Batxek. Rotegi geratu da, Batxek, eutxi nahi dio nola edoala Batxekek. Eira ze garapen motzarekin, Birgodori begiratu, hankajoko ona darama, baina ikusten da pedalkolpe bakoitzeko oso abiedura gutxi, metro gutxi egiten dituela aurrera. Aldapa handia dagoen seinale. Thomson Joseba López, Birgodo eta Minkes, mendiko liderra, hor buruan, eta hemen buruari eutxi nahian, Karel Batxek, Txekiarra. Ez da errindo bizia, baina atzean aleka zigizak eratzen ari dira, Pelaio Sánchez, Movistarrekoa, Filippo Konka, eta Argibako Alessandro Berne, eta aleka esan dugu moduan, jauzen ari dira, ziklistak. Esfortzuz beteta, Euskoari buelta eman ezin da, hanketako mina jasan ezinik. Autaldelan gilean txanda da orain, ikusten dute Peter Serri, 11 aldiz ikusten dugu, Igor Arri eta hor dator guaekoa. Estau mitet, Jonas Binego begiratu dio. Erraz, eroso, iazko itzuliko garailea. Esfazion, Julian Bernard, Eskilmose gurpilean. Azkarrean, uartearak ego aztea, Igor Arri eta ikusi genuen, pelotearen buruan, Lizarrustin gora. Eta hemen Alfonso esan duena, aldeka. Mikel Asparren. Zinean jendea. Kanboko etapan aldegin debilitzen, anaietan zaharrena, Xabier Mikel. Esa Xuterlin eratzen gelditu da. Arasiro ere bai. Eta pelotoien zuluak gero eta handiagoak, batzuk erdirritik atzera egiten ari dira. Erritmori eutxi ezin da. Hori da, erritmo hori eutxe ezin da. Erritmo aldaketarik ez dago, erritmo batean hasi dira igotzen eta hortxe segitzen dute. Ematen du ez dela ezer, baina galdetu atzekoei. Eta hauek gainean, Meinkesek hartuko ditu puntua, Fermin. Txura batean. Thomson. Ez. Lehiatu egin dio. Zirudia, horregatik diot. Normalean horrelako iesaldietan eta bat lider badima da. Eutxi Joseba. Joseba López. Sartu lehen bailean. Berak ero isen nahiko du, baina Arnazare hartu behar diat esango digu. Fitxera luzea daukate. Eta hemen ez du ematen itxurarik, ez dago itxurarik inor gerasori joko duenik, Mendatean gora badoaz. Eta Haiter hemen. Aramaiora. Iritsiko dira laster. Izan Haiter aurrean ibili da, lehen aurrean ibili direnak, horra izebabesa antolatu denean, bai Suterlin, bai Haiter, orain hemen atzean sufritzen ari dira. Hor Markel Beloki, Education Festek hori, elastiko arrosadun hori. Atzean ezkerraldean, Xabier Berasategi ikusi dugu. Hemen ez dago mugimendurik eta itxurarik ere ez. Pelotoia zabal, errimo gozoantzekoan, eta hor norbaitek erasoa jo nahiko balu, behar bada horrelaxe, ez mantxo, baina abiedura honetatik
Almen handia duena bizi-bizi atera daiteke, baina normalean erasoa jotzeko eta erasoura mingarri izateko erritmo gogorragoa jarri hoi da, eta gero jendea ia lehertzeko zorian dagoenean, orduan markatzen du diferentzia txapeldun handi batek. Iraupen proba handi bat bezalaxe, hortxari dira, aleka, pelotetik kanpora geratzen, Alfontxo? Bai, azken dugu eta protagonista izan den Jetzebol ere atzean geratzen ari da, Baraineko Pieters ere atzean geratzen ari da, eta aleka benetan, behetzen ari da pelotoia, eta Jumbokoak ere larri aurri ikusten dugu, lau Sebastianekin, Banbele, gaztea, sufritzen, eta baita UAEko Sweatbox, ziklista. Binego, hor taldekide bat atzera xeago du, ez da unemitet, Kus atzerago ikusi dugu, pelotearen erdipare inguruan Kus. Eta bidean, beste kosta bat. Eta nola zutitu diren aldapa gogortu denean. Hemen aldapa hundia dago gainera, hundia, uneko 14 gorako penditza dago hor. Igor Arrietari da igoera benetan bikaina egiten. Eskuinaldean jarri da, eta buruari eutsi egiten dio sakanako txirrendulariak. Igoera benetan bikaina, ze planta daukan, luzea eta meharra. Maila honeko txirrendularia dela, elanaldi berrietan, euskal ordezkaritza, hor dago. Plantaz gainera, motorra ere badagor, zerera. Gainean da, pelotoia gainean da, 2 minutu eta 50 segundora. Ez errez, Fermin orduan. Iragarki tarte labur badaukagu, Xabier, iragarkitara joko dugu, iragarkitara bidean, beti bezala QRA eta gaurko galdera, itzuliko pelotoi honetan gaztena zein da. Eta aukerak, Isaac del Toro, Igor Arrieta, edota Markel Beloki, esandakoa. Iragarkiak labur eta beste etenaldiri gabe jarraitu izango dugu Legutiun amaituko den itzuliko 4. etapa hau. Binego. Binego. Bai, Binego, bai.
Eroria Binego eta Roglic, Binego eta Roglic. Roglic biak, Roglic. Biak lurrean, biak lurrean. Hermans ere. Aurre ziesaldikoa Birgodo, atera da, Birgune honetan. Eta Education Firsteko Sean Quinn ere. Hau gero. Binego eta Roglic hortxe bertan. Hau. Penagarria. Atzo izan zela, bai gaur ere, ez txikiagoa. Hor da, oraindik, Zangan. Liderra hor dago. Zangatik mugitu ezin da. Quentin Hermans, atzoko garaia ere bai. Jaun Andreok, hauxez genuen ikusi nahi eta ara. Roglic liderra, Binego, bihurgune batean sail bat atera da eta Binego oraindik etzan da dago, ikaragarri izan da. Ikaragarri, atzo izan zela, bai gaur ere eta hundiagoa gaur, eta honek ia ondorio larriak izango ditu. Hau da marka bakarrik Fermin, behar bada Binego hau da marka hau. Zenbada denboran dagoen lurrean, medikuak hartatzen ari dira, 3 taldekide inguruan daude, bere ondoan dagoena eserita, itxura batean hobetosiago Roglic, orain ikusiko dugu, Mikel Landa bihurgune hartzen hor, ezkerrerako bihurgunea. Ara, Lidl Trekeko Honda aurrena. Eta ondoren atzetik beste, eta lehen hori esaldian Birgodo berare atera da, baina hor kontua da, lasterketa ia pelotoi buruan zijoazena gerori direnean atzekoak nola ez zituzten behar bezalako neurriak hartu. Eta atzean hor. Binego eta Roglic biak oraindik lurrean. Binegoren taldekideak badoaz, beraz, Ebenepul ere bai non bai. Ebenepul ere bai. Renko Ebenepul ere bai, jaun Andreok. Hau zer da? Ez da aukeratzen hasita ere? Hor dago Binego. Itxura batean kaltetuena. Azken biturrak irabazi dituen gizona. Eta bai. Hor zerbait larria dago. Zinkin dela uste dut hori, Education Firstekoa, hor Roglic, Patxibil aldamenean duela, Zangan Total Energy taldeko txirrendulari bat. Eta Ebenepul, esaten ari dira barrotik eta hemen irudietan mintzat, ez zaigu orain gozageri, ez dakit, bizikleta ikusi duten edo hemen irudietan mintzat, Ebenepulik ez dago. Roglic hor eserita, etzan da segitzen du Binegok. Hortez Fatxion. Ia hor aurrean, ez hor Ebenepulik ez dago, Lidl Trekeko bat, eta mailo zuria ikusten da. Zangan etzan da dagoena, hemen goitik. Mikel Landak hartu du bihurguna lehendabiziko postuan, hor ezkerraldean Bizpairu atera dira, baina gero Roglic eta horiek atzerago zetozen, eta haiek ere gain gainera joan dira. Hor bat, begira nora doan hor bat, aurrea. Eta antolakuntzak bihurgunea markatuta iragarrita zeukan, eta Mikel Landak ezin esango dugu bizi arriskuan hartu duenik bihurgune hori, baina bakarren batzuek konzentrazio... Markel beloki dagor, Batzen batzuk konzentrazio galdu eta aurretik eraman dituzte beste txirrendulari batzuk. Quentin Hermans ere atzoko garaia ere erori da. Ebenepul, aurrerago, jakina. Esan digute, barru... Zutik dagoen hori. Orain zutik dagoen txirrendulari hori hemen eskuinetara. Zain dago. Errepide bazterrean ikusten duzue, taldeko estafeko kideak hartuta, Ebenepul oinez, horitxe da, Belgiako txapelduna. Ez sinistekoa esan bezala, ez sinistekoa. Eta behar bada lepauztaia Fermin, begiran lo daukan, kakotxen jarrita dauka eskuineko besoa, hor lepauztaia utxita egon daiteke. Hau da marka hau. Aukeratzen hasita ere ez, Usabiaga. Aukeratzen hasita ere ez, erorikoak. Ez dire, inoiz gustagarriak, baina... Eta hor beste txirrendulari bat, UAEkoa, iruditzen zait UAEkoa dela. Bai, goitik maio zuria ikusten da, ikusi dugu lehen ere, Zangan etzan da dagoena. Hau, eleberri beltzenean ere, gidoi hau ez dago idazterik. Atzo, Roglic eta... Bueno, jende gehiago erori zen, baina kaltetuena Roglic eta Ayuso. Eta gaur... Gaur Ebenepul, Binego
eta Roglic, Despatxion ere hor dago. Eta hor UAEko txirrendulari bat dago. Zein ez dakigu? Oletan behera. Sin Queen ere bai, Education Firstekoa. Education Firstekoa bestalde Markel Belokire ari dira ematen. Ikusi ez du egin. Hemen zerrendan jarri digute erorikoen artean. Markel Beloki. Jomagarate horregabil, korrika. Horte espatxion dago. Hori da Queen. Education Firsteko hori Queen dela uste du. Eta Binego hor daukate. Eta Binego immobilizatuta daukate Binego. Lehen bezalaxe dago. Eta hoia larria ez, hau oso larria da, kontuan izan da. Zein den, eta ze helburu dituen, eta eroriko duen larritasunarekin. Eguti guztian kazgora geratu bertzaion, Binegori. Ea ze ondorio uzen dizkion. Baina ikeragarria gertatu da. Beste batzuetan bustia, errepide estua, bihurgune itxua eta bar, horrek ez du hainbestekorik izan. Eta Mikel Landa gozo ari zen jaisten. Eta Mikel Landa buruan zikoalarik, Ebenepoelek eta bestek ere jakin behar zuten hor zer zegoen eta bar. Baina deskuidak horrela izaten dira eta ez dezagun aitzekeri jarri ibilbidearekin. Txirrindulariek eurek ere garbi aitortzen dute. Eroriak geuk eragindakoak izaten dira. Eragile eta errudu nagusiak txirrindularik izaten dira. Hor ikusi da gainera batzuk ezkerraldetik bihurgunea ondo ari ziren hartzen, baina eskuinaldetik beste batzuk nik ezagik konzentrazioa galduta edo aurretik eraman dituzte. Ez dute bihurgunea ikusi, edo zer gertatu den ez dakik. Aurrena, iesaldiko Birgodo. Atera derrepidetik bihurgunea horretan. Ikusi dugu. Irarkitan ginela. Nola ziklokrosean egin behar izan duen, berriz errepidera itzultzeko, Birgodo, ganatzean datorren totaleko gizonak. Franz Maassen dago hor, Bismako zuzendaria, Binego lurrean geldirik, mugimendurik gabe dagoela. Den medikuak, orain diako kideak ari dira hartatzen, azken 2 urteko turreko garailea, 2 urtetako turreko garailea. Azaz zigilua, itzuliaren zat. Iazko itzuli irabazizuen gizona, urtengo irabaziteko, utagai nagusia, min hartuta, larriki zaurituta. Ez dakigu zer duen, baina badakigu, larria duela, zerbait larria duela. Hautsinima baduela. Eta lepauztai batekin ez dira horrela egoten, Lepauztaiagatik gehiago mugitzen dira, eta behar bada horruak eta ingo dituzte, baina hor uste dut, haustura bat baino gehiago egon daitezkeela, eta pentsa Bismarentzat zen olako azken hilabetea izan den hau. Flandrian barrena klasikoan. Wout van Aert, egun bateko probetarako duten gizonik trebeena, denbora luzerako min hartuta gelditu zaie, eta orain nor eta taldeko izar nagusia, buru-burua, itzuli handietako azken urtetako espezialistarik handiena, Jonas Binego, barruak astintzeko eta irautzeko moduko egoeran dago lurrean etzan da. Etxekoa gozoak egongo dira, irudia ikusita. Baina albistea hor dago, bestalde, albistea hor dago, ez da gustagarria irudia. Jonas Binego. Une honetan itzule handietako, izenik handienetakoa. Eta erorikoan izan direnen zerrendan, Binego, Roglic, Desfasion, Evenepoel, Sinquin, Markel Beloki, zerrenda luzeari dira ematen. Dozena bat behintzat erori dira. Hemen geldialdia, untzilean gora. Marka da. Eta aurrekoak ere gelditu egin dira. Aurrekoak ere gelditzen ari dira. Hau iesaldiko taldetsua da. Ambulantziak eta kontu, ambulantzia beharko dituzte eta ambulantziari gabe etapak ezin du jarraitu. Horrelako zerbait izango da. Geratzen ari direnerako, geratu dute lasterketa burua, hemen ambulantzien arazoa izango dute orain. Zauritutakoak ospitaletara gerturatzeko ambulantzia behar dituzte. Begira ze horruak hor zangatik ateratzeko alegin horretan. Usteak ere. Atzera egiten du. Kamerari erretiratzeko esanaz bezala hor uste dut Bismako kide bat. Uste dut. Kamera une honetan hor soberan dagoela.
Hori San Cristobalera ailegatzeko azkeneko bihurgunea dela uste dut. Hau da, gorputzaldia geratu zaiguna. Atzokoa izan zela. Lekutan geratu da atzokoa. Lekutan geratu denez atzokoa. Hau zer izan da. Alfontxo hor altzaitugu. Meinkesenen. Mendiko ligarra. Baina hau da bitxia, aurrekoak gelditu dituzte, gero diferentziarekin iraliko dituzte, baina atzekoak ez dituzte gelditu. Denbora ingo dute. 3 minutu ingururekin ziren, bai 1 minutu pasata. Honek erabat nahastuko du lasterketa, ez? Erabat. Ambulantziak erietxetara joaten diren bitartean, eta hortik gertueneko erietxerare tarte luze xamarra dago, errepide horietan gainera, beraz, lasterketak geldialdi nabarmena izan dezake. Hau bera, ez dut alderaketarik eginai, baina Izondo klasikoan aurten gertatu zizegun, erori batzuk izan ziren, 3 ambulantzia zeuden, baina 3 ere bapatean joan behar izan zuten erietxetara, eta ordura orden batez lasterketak geldirik eduki genuen. Hemen behar bada, luzea gore jolezake. Oraintxe gelditu dute pelotoia ere. Txirrindulariak ozteko arrisku ere bai. Dena aldrebestu eta trakestu du ustekabeko erori horrek. Izaten da beste batzuetan, ez, alako lekutan arrisku izugarria dago eta kontu zibili eta bar, ustekabekoa izan da. Bihurgune itxixamarra, baina Mikel Landa begira zeinen gozo hartu duen, atzean batzuek deskuidoa izan dute eta antxe etorri da patu negarria. Deskuidoa, ez dago beste itzakierik. Errepide zoru honekoa, lehorrean, argitasun handia. Iragarrita zegoen Bihurgune txarra edo... Bai, arriskoa zegoela, markatuta zegoen. Bai. Beti izaten da zerbait eta... Gaurko handia, itzulian izan den handienetakoa bai, aspaldiko urteotan, Xavier. Nik gogoan dudan... Izan dira, eroriko txarrak, baina hau. Eta gainera izan daiteke txirrendulari batek mina handi hartzea, baina hemen... Bai, liderra. Lau handietatik 3 joan dira. Bai, 3. Ebenepul, Roglic eta bereziki Binego. 3 handienak. Itzulia... Hasiera markatu genen aurreko laukoan, bakarra Ayuso bakarri dago aurrean. Zagir zer diozen, barren lineat izera aipatu duzu, Berriro uste dut eroria nola izan den edo erakutsiko dugu. Hortxe, begira Mikel Landa, oso antzean, Ebenepol bere gurpilean gainera. Eta Lidl trekeko erori da aurrena. Eta Ebenepol hor errepidetik hor atera da, hasiera batean ondo, begira eta hor erori da Ebenepol. Eta Landak ikusi du. Baina harrigarria hori da. Bigarren postuan joan Mikel Landaren gurpilean, eta nola ez duen neurri bera hartu, nola ez zen etzan, baizik eta zuzenean bera atera eginda. Eta Mikel Landa begira, lasai asko, gainera ikusi duenean taldekide erori dela esku altxarekin du. Binegoren golpea, ikaragarri izan da, Binego eta Roglic uste dut, eskuinaldetik etorri diren beste batzuek eraman dituztela. Eura Bihurgunea txukun hartzen ari zirela iruditu zait, baina eskuinaldetik etorritako norbaitzuk eraman dituzte. Education festeko, hankaz gora, hankaz gora geratu da, hankak gorantzi duela, giratu ezin da. Eta gero 2 zangan zeuden, bat Total Energiko uste dut, eta bestea UAEkoa. Lidl trekekoa, nonbait, desfazion izan da horren. Bai, ura garbi ikusi dugu, Fermin, bai, ura bai. Desfazion zen uste dut, aurrenekotako erori dena, segurazki aurrenekotako. Bai, aurren erori dena. Eta gero... Ebenepulen atzean ezkerraldean zetorren desfazion. Ebenepulen Arkezin izan du, Bihurgunea behar bezala trazatu. Beste batzuek ere ez. Ez ozteko, poliki aurrera doaz hauek. Penalti hemen. Bai, eskuiko lehiatila honetan. Berriketan eta lasai daude. Baina Schachman ere izketan ari da. Eguna, Kito, Xabiaga. Egun beltza gaur. Fermin, egun beltza. Eguna eta itzulia. Haze itzulia geratu den oraintxe. Egun beltza gaur. Itzuliak eta txirrendularitzak. Mendeurreneko itzuliak, haze horban utzi behar duen.
Abiatzeko go, segurazki Juan Ayuso hemen. Atzo berak izan zuen eroria. Poliki, oraindik ez diete irtera eman aurrekoei. Aurrekoak ere martxan dira, baina ez ozteko, komeni. Bai. Komeni, poliki gora egitea, bestela hor. Parte gotzik ez du egiten, baina horri zer dituta gero. Bai. Ordura urden bageldi. Honik ez, hau da, erabat nahastea. Erabat. Eta oraindik garrantzitsuena ez dakigu, ondorioak. Bai, hori esan. Binego, Roglic, Evenepoel, Queen, zertan diren Tesfatzion. Oraindik begira non dagoen Binego. Binegoren inguruan daude hor, ertzainak, erizainak, medikuak. Binego oraindik lurrean etzan da, azken oraintxe zutitu dute 8an, eta ambulantziara daramate. Azken biturrak, azken itzulia irabaztako gizona, aurten lehiatu duen guztia irabazita zegoen. Eta ara, immobilizatuta. Lepokoa jarri diote, oxigenoarekin daramate. Ze irudia. Beraz, pentsa ze larritasun duen erori horrek, oxigenoare jarri egin diote badazpada. Irudionek munduari buelta emango dio gaur. Ziklismo mundua erabat kolpatuko du Irudionek. Itzulietako protagonistarik handienetakoa azken biturrak irabaztako gizona. Gaur, apirilak 4, Euskal Herriko itzulian, larriki zaurituta, ospitalera bidean. Fermin, nazioarteko agerkariek eta hasi dira honen berri ematen. Erori larria izan duela, Jonas Binegok, oraintxe Lekip egunkaria berak jarri duen lerroburua. Zuzenean ikusi duguna, ja hasi da nazioartean oihartzuna lortzen. Bai. Itzulia presentzia izango du. Zoritxarrez, kasu honetan, munduko agerkarietan. Herberetako beste web horri batek ere, bere azalera ekarri du, dagoeneko albiste hori. Italiakoak ere, eman dute berri. Flandriako batek ere bai. Bai, mundu guztia. Irudi honekin dago. Nazioarteko agerkari, txirrindularitzeko agerkari guztietan hasi dira honen berri ematen. Emateko moduko da, izan ere, hau, zedan bateko ziklismo munduarien gaurko hau. Hemen bitartean, iesaldiko 6 lagunak poliki, ez diete ofizialki martxari berrekiteko irtera eman. Pelotoia geldi. Hemen 3 ambulantzia daude, hor bertan 3 daude. Bai, lasterketan doazen 3 ambulantzia bertan daude. Eta ambulantzirik gabe, arautegia dio, lasterketa ezin dela jokatu. Beraz, ambulantzia hauek teorian behintzat, edo beste ambulantzia batzuk ekartzen dituzte eta lasterketan segurtasuna eta arreta medikua bermatzen dute, edo hauek itzuli bitartean ez dago lasterketarik. Dena, geratu zaigu hankaz gora, 5 gutxi. Sarraskia diote nazioarteko agerkari batzuek, sarraskia Euskal Herriko itzulian. Eta hori aipatzen dute, bereziki. Binego, Roglic eta Evenepoel lurrera. Da panorama gelditu dena. Bai, gizona. 4. etapa honetan. Hau da, egoera. Hau da, ondorioak utziko dituen. Alfonso, ez dakit hitz egiteko moduan den. Ez nunbait oraindik. Zante, gora bera txiki bat, baina zerrez. Zorionez, zerrez.
antolakuntzako Riaño ere hor dabil. Epaileak. Hau izen egoera da, hau nola kudeatu. Horrendik ere ambulantzian hor, Ohetxoa sartu ezin da dabiltza. Ohetxoa sartu ezin da hor guaekoa dela. Begirame, Mikel Landa, bigarren Tesfatxion aurrena erori da. Eltzarana da, bai. Baina Tesfatxionen eroriak ez dio inolako ondoriorik eragin Ebenepuli bera atera da, eta gero atzean ere, segurazki jendea urduritu da. Hasi dira galga sakatzen, eta lurrera 100 bat dago. Dozena bat behintzat bai, eta batzuk oso erori larria izan dute gainera. Begiramen ikusiko dugu berriro, horrez aurreneko, hor Tesfatxion eta Ebenepul bai, baina erori larriago izan dute hor atzerago, 20. postu inguruan. Begira, Pinego begira, Eta Roglic esate baterako bihurgunea ondo ari zen hartzen uste dut, eta eskuinetik beste batek eraman du. Bai. Gaur Roglic eskubitik ezin zuen kontrolatu, bihurgunea ezin zuen hartu eta ark eraman du ezkerrera. Eta Pinego ere uste dut antzeko egoeran izan dela. Horretatik, Aramaiora bidean. Hau da motoak hartu duen irudia. Hor begira, ze panorama, Pinego, luze, ubidean, hankak luzatuz, Roglic. Beno, education festekoa, ubidetik atera ezin da. Borako txirrendularia konturatu denean nor erori den atzeratu eta Roglic zer modu zegoen begiratzera, medikua llegatu, antolakuntzakoak mantsotzeko esana txirrendulariei, hau da nahas masa, hau da eromena, Ayuso lasai, zuzeneko irudia dituzu hauek. Hauek untzilean behera doaz. Horretxa horretara bidean, Gipuzkoan, sartuko dira. Eta esan duguna, orain epaileek eta egoera kudeatzen, ez daukate bat ere lan gozoa. Orain ambulantziak eta berriz ere prestatzen direnean, neutralizatuta daramate. Hori da kontua. Lasterketa neutralizatuta. Harritzen naizena da. Aurrekoak abian doazela, atzekoak gelditu daude. Bai, eta lehen atzekoak normalean denentzat neurri bera hartzen da. Lehen aurrekoak geldi eta atzekoak martxan ikusi ditugu. Bueno, ezkor, kontuan denbora izango dute. Zenbat denbora zeramaten hori neurtuta izango dute eta atzo gara honetan ere, eroriko kontua genituen, 3. etapa amaieran. Eta kezkatuta den. Gaurkoak kiki utzi du atzokoa.
Kontrola galdu du, bihurgunea irentsi egin dute batzuk, ohartu gabe zeinen itxia zen, eta Ebanepoleri horixe gertatu zaio, eta abiadura horretan ezin izan duetzan eta aurrera atera da. Gero uste dut aurrekoak errepidetik atera direla ikusita atzean batzuk urduritu egin dira, galgak sakatzen hasi dira, beste batzuk ezin izan dute biziketa kontrolatu aldamenekoa jo, ura erori, eta nahasmaz horretan, eta abiadura horretan egoera kontrolgaitza gertatu da, eta horrek ekarri du ondoren etorri den katrapila guzti hori. Ambulantziak presti izan bitartean, hemen segitzen du. Etapak geldi, Aretxabaletan. Iesaldea minutu pare bat egin zen. Hori da gutxina, orain. Hor da itxura gelditu zaiona azterketari. Etapak denborako 22 kilometro izango ditu. Orain abiatu eta laster esprina daukate. 5 kilometro barru daukate. Etapako esprint bonifikatua. Joseba López, Kajarrualgo Gasteiztarra, eta beratzean Mikel Arretegi. Denen pelotu ja. Beste Arriaño eta Kiko Garzia. Beste informazio bat eman behar dugu, Fermin, eta eskertzen dugu egia esan horrelako egoera baten informazio eskuratzea ez da erraza, eta protagonistek eurek jakiten dute zein den egoera. Dieko kideak ari zaizkigu idazten, hor 3 ambulantzia ikusi ditugu, 4 ambulantzia daude frogan, edo zijoazen frogan, bat pelotoiaren aurretik, eta 2 mediku auto ere bai, baina medikuak falta dira, 3 ambulantzia ere bai, eta horregatik gelditu behar izan duten, nolabait segurtasuna, arautegiak agintzen duen segurtasuna, oraintxe bertan ez dagoelako azpiegiturari dagokionez bermatuta. Diak 4 ambulantzia zituen, hor 3 geldirik, horiek beraien zerbitzua osatu behar dute, horiek min hartuako txirrendulariak, besteak beste binego erietxera eraman beharko dute, eta ambulantzia gehiago etorri ezean, eta Aretxabala eta bitartean epailek lasterketa neutralizatu eta oraingoz behin-behineko egoeran bertan bere uzteko erabaki hartu dute, segurtasuna ez dagoelako bermatuta. Horregatik daude danak geldirik. Eta lehen aipatu dugu, egoera hau konpontzea kosta egingo da eta denborak luze jo lezake. Denbora badoa eta aurki konponduko da, baina pentsatzen ba denbora daramagun. Ez dauka, ez dauka, konponbide erreza. Egoera hau zaila da, denentzat zaila. Eta orain, Binegoren egoera. Beharreneko hori, Binegoren egoera. Egoera larria da, ea zertan den. Eta bere larritasunean, arriskutik kanpora eta horrelako kontuak entzunak genituzke, alik eta azkarren gainera. Utxiak eta horiek denbora beharko dute. Denbora izango du. Oso itxura txarra eman baitu. Jonas Binegok lurrean immobilizatuta, inbeste denboran aritz bago eseri hor dago. Joseba Lopezekin, renteriarra. Bai, Eusebia, guritzaigo horrelakorik egokitu itzuliaren, gu itzulian taramatzagun urte guzti hauetan horrelako egoerarik ez zaigu tokatu. Ez horixe eta hala hobe. Ez horixe eta hala hobe. Gaurkoa egia esan markakoa. Markakoa eta undia. Hau, Ala Filipek eta min hartu zuten Lies-Baston Lieseko jetxiera hartan ere handia izan zen, baina hainbestekoa. Eta hainbeste favorito eta hain ondorio larriekin ez daukat gogoan. Hau uste dut
geure intzidentzien zoritxarreko zerrendan oso azpimarratuta geldituko den pasarte beltza izan dela. Gure artxiboetan apuntatzen ibiligabe ere gogoratuko dugu. Ez dakit ezer lortuko dugun, Fermin, baina orentxe bertan Visma Lisebaik taldeko prensa arduradunarekin harremanetan jarri gara. Hor Roglic autoan sartuta. Banioen Visma taldeko kide batekin harremanetan jarri garela eta ea zerbait helarazten digun, galdetu diogu Jonasen inguruan zerbait esan lezakeen, beraiek ere segurazki aparteko informaziorik ez dute izango, baina galdera behintzat bidali dugu, ea zerbait esaten diguten eta gure ikusentzulei informazio hori eskaintzen diegun. Jonas Binegoren egoera baita gure ustez egoerarik larriena eta behar bada jakiminik duena. Itzulio kontuak eta erabat. Itzalean geratu dira Binegoren istripuarekin, Binegoren egoera da orain, aurrenekoa. Lasterketa geldirik, hor lasterketa ikustera joandako zaleak daude bizikletan, eta hauek lasterketa lehiatzen ari diren iesaldiko kideak. Lasterketa geldituta, neutralizatuta. Ambulantziak eta medikuak falta direla eta. Joseba López, Cajarrual taldekoa. Batean eta bestean galdezkari gara, baina oraingoz eurek egiteko hainbat lan izango dute eta erantzunik ez daukagu. Ambulantzia, martxan da ambulantzia. Bestea ere bai, bigarrena ere bai. Horretatik behera. Ez dakigu azkenen zertan geldituko den, eta zurrumurruak airiratzea ez da ona, informazioa nahasgarri izan daitekelako, baina antolakuntzatik esan digute, gaurko etapan denborak ez direla kontutan hartuko, eta soilik lasterketa buruko seikoak lehiatuko duela etapa. Hori da antolakuntzatik ailegatu zaigun informazioa. Denborak ez dira kontutan hartuko, etapa soilik aurrekoek lehiatuko dute. Comunicados de organización y de miembros del jurado técnico debido al traslado de las 3 ambulancias que han abandonado la carrera. Tenemos 2 ambulancias esperándonos que se van a incorporar y estamos a la espera que los médicos de carrera nos acompañen después de estar en las caídas. Por lo tanto, importante para los ciclistas. El pelotón irá neutralizado hasta la línea de meta. Repito, el pelotón irá neutralizado hasta la línea de meta, no se tomarán tiempos, no habrá bonificaciones a partir de ahora. Y los corredores que estaban en la fuga se disputarán la etapa. Den esan duguna, Fermin. Justo aurreratu duguna. Bai, estatu digute, epailek. Iesaldikoen artean izango da etapa garaipena, eta denborak ez dira kontuan izango, saikapen nagusirako. Pelotoiak neutralizatuta egingo du, dagoen lekutik legutiurainokoa. Horixe aurreratu dugu, eta horixe berretsi dute lasterketa barruko irratitik ere. Kurruzeta jaisten izan den erorikoak, hau da panorama utzi duena. Herriaino, antalotzaietako bat. Beraz, etapa iesaldian erabakiko dute. 6 lagun etapa garaipenerako jokoan. Gainerakoek neutralizatuta egingo dute geratzen den tartea. Oraindik horrelakorik. Bai, izuna. Emanaldearen hasieran, Xabier, ze kontu izan dugun. Ikus mina gaurko etaparako. Atzoko dutenean da ezerrez, baina bazegoen gaur
etapak bazuen, Gatz eta Piperra, txirrindulariak. Bai, eta atzo gainera gurtu genuenean emanaldia gero kezkatxo izan genuen, Roglic eta Ayuso gaur nola izango ziren, eta emanaldiaren hasieran atzokoarekin hasi gara, txarrin bata zein bestea, arazori gabe, izan dela sinadura kontrolean, itxura batean behintzat errekuperatuta ez, baina aparteko larritasunik gabe, etapa lehiatzeko moduan, aparteko ikusimina, kontuan izan da etapa azken 45 kilometrotan zenolako gora berak zituen, eta zer da, eta kitxo, ez zerrez orain. Mentxabez. Dena geratu da, ez ere zean. Abiatu dira. Baina neutralizatuta, hor ez dute mugitzeko aukerarik. Ez eta denborak ez dira kontutan hartuko, beraz, gaurko etaparen ostean sailkapena dagoen bezalaxe geldituko da. Dagoen bezalaxe. Roglic gerretiratuta eta lasterketan gelditzen denarekin, jakina. Lasterketan gelditzen denarekin. Roglic autobarruan ikusi dugu. Eta agur egiten ere bai. Agur egiten. Eta pentsatzen dugu... Egin ez dut uste jarraituko. Ez ez ura erretiratu da. Bai. Ura erretiratu da. Eben epurre, paizte hori eutxita ikusi dugu. Jarratzeko moduan etzela. Binego ere bai. Binego hospitalera bidean da. Eraz gauzak horrela, Eskilmose geldituko litzateke lidertzan. Ondia, gaurko ondia. Gaurko ondia izan da. Bueno, tartetxo aprobetxatuko dugu, iragarkitara jotzeko. Gauzak pitin bat argitzen diren artean. Eta alditxoa egingo dugu, iragarki batzuk ikusi. Eta, ze izaten den itzultzean. Sandakoa, iragarkiak eta tarte txiki baten bueltan hemen izango gaituzue. Laugarren etapa honek, zen nolako amaiera izaten duen ikusteko.
Arratsaldeko 5:06. Lehen aurreratu dizueguna, gogoratu. Pelotoiak neutralizatuta egingo du etapa. Iesaldian ibili diren 6 artean, lehiatuko dute etapa garaipena. Eta sailkapenak bere horretan geratuko dira etapa amaieran. Horixe da egoera. Legution amaituko den 4. etapa honetan. Eta ea Binegoren inguruan ze berri iristen zaigun. Irratia zer dien. Comunicado de organización y de miembros del jurado técnico debido al traslado de las 3 ambulancias que han abandonado la carrera. Tenemos 2 ambulancias esperándonos que se van a incorporar y estamos a la espera que los médicos de carrera nos acompañen después de estar en las caídas. Por lo tanto, importante para los ciclistas. El pelotón irá neutralizado hasta la línea de meta. Repito, el pelotón irá neutralizado hasta la línea de meta, no se tomarán tiempos, no habrá bonificaciones a partir de ahora. Y los corredores que estaban en la fuga se disputarán la etapa. Esan duten gauza bera. Bai, Fermin. Aurrera, Alfonso. Gurekin dago protagonizat matxin gure alboan dago. Bueno, Josean, un día triste para el ciclismo. La verdad que es una situación desagradable, porque al final ni hablamos de deporte y no hablamos nada más que de desgracias, ¿no? No sé exactamente lo que habrá, pero bueno, corredores eliminados en la Itzulia tan importantes, pues bueno, pues es grave y triste. No sé, en cuanto a los tuyos, ¿alguna noticia? J-Vine se ha caído, la han llevado en ambulancia con un collarín, se ha dado un golpe en el cuello, le dolía la espalda. En principio tenía saturación baja, con lo cual era una situación complicada, pero hasta que no tengamos informes médicos no podemos dar una opinión porque no tenemos información. ¿Estás de acuerdo con la decisión tomada? No, yo creo que se tenía que haber cancelado, porque al final hacer esto para unos disputan, otros no. Yo creo que esto es una competición ciclista y todos en la misma línea. Eskerrik asko, Jose. Uste dut, arrazoi pikin bat baduela, nire usterako, Xavier, nire usterako, eta bertan bera ustea izango zen zuzenena. Nik ez da arrazoia duen, baina bat nator nire. Erben, uste dut aurrean eta atzean, eta arautegiak gala gintzen du. Eta gertatu dena, gertatu. Eta arautegiak interpretazio irakurketa behar du, eta epaileak euren arrazoia jakingo dituzte, eta ez dugu hori kritikatuko, gu baino ezagutza handiagoa dute, eta gero antolakuntzaren kontuak eta horre egongo dira, eta lehiatzeko edo ez lehiatzeko. Baina lehiatzen bada, aurrean zeinatzean, berdin lehiatu beharko zukeen. Gure ustez. Baina, gertatu dena, hain larria izan da, bada bertan bera gelditzea eta denak helmugeratu pake-pakean eta kitxo izango zen. Behar bada, baina buruain bat aburu izan daitezke eta ez dakiko. Eta erori aztertzen hasita, Fermin, ez dakit, nik mai gainean jarri nahi dudan beste kontu bada, askotan gertatzen ari den kontua delako, eta materialarekin dauka zer ikusia. Bizikleta askoz ere aerodinamikoagoak dira, besteak beste gurpilen profila askoz ere altuagoa delako. Baina, hasi Chris Froonen erori hartatik, eta gogoan izanan ere, haize kolpe batek eraman zuela. Lenguan Renko Benepoelek eta Pitcockek eta izan zituzten erori batzuk, haize kolpe txiki batzuek, gaur egungo bizikletetan, garai batekoan baino askoz ere superfizie handiago harrapatzen dute. Eta saietxetik, jetxir askotan ikusten dugu txirrendulariek bizikleta ez dutela lehen bezala zuzen eramaten baizik eta haize kolpea jasaten dutenean, haize horrek mugitu arazi egiten ditu batzuetan eskuin ezker, eta bizikleta kontrolatzea zailago da. Eta batzuetan, garaipena ospatzeko edo eskurik gabe jartzen direnean, edo eskuak heldulekutik askauta jartzen direnean ere, bizikletak halako dantza batzuk egiten ditu. Eta bizikleta aerodinamikoak izatearen ondoriotako bat ere bada. Aerodinamika azken batean, kontrako norazkoan lortzen den aerodinamika baita. Baina saietxetik jotzen duenean, profil altua. Bizikletak berak ere, tutu askoz ere zabalagoak eramaten ditu, berezeki behekaldean, eta hor haizeak egiten dituen mugimendu horiekin, bizikletak gaur egun kontrolatzea, garai batean baino, askoz ere zailagoa da. Orduan gurpilak profil bajukoak izaten ziren, haizea errazago pasatzen zen, bizikletaren tutuak borobilak izaten ziren, diametro txikiagokoak, eta haizeak saietxetik jotzen zuenean, ez zuen hainbesteko balantzarik eragiten. Esan nahi hori izan denik eta gutxi horik ere. Baina bizikletak gaur egun kontrolatzea, garai batean baino zailagoa.
Alfonso Bera, gero mototik esan digu. Peraltea kontrakoa zuela Bihurgune horrek. Eta zerbait izango du Bihurgune horrek, ze esan dugu, iesaldian Zijoan Birgodo. Errepidetik irten egin da. Eta ez ziren azkar jaisten ari. Mikel Landaren lasaitasuna Bihurgune hartzerakoan. Atzera begiratu du Bihurgunetik atera bezain pronto. Arka egia da, ondo zagutzen zuela, eta neurriek hartzeko ere, inor aproposi baldin bazen bere izango zela. Baina atzean gertatu dena izan da benetan larria. Eta Bihurgunek ez dirudi hain itxua, ez dirudi hain itxia ere. Nahikoa erraz tankera emateko moduko. Eta zoruaren ikusi dugun tartean behintzat, ondo zegoen. Are txabaleta? Haze bi egun itzulian. Eta gaurkoa, esan duguna, gaurkoa historikoa. Itzuliaren historian egun beltza. Zain daude hauek. Abiatzeko baimena jaso zain. 6 eslariak. Grupamakoa Thompson. Ken Farmakoa Mikel Erretegi. Kaja Ruralgoa López, Gastiztarra. Burgoskoa Batxek. Total Energikoa Birgodo eta Intermarxeko mendiko liderra Menkes. Hogeita kilometro, helmugara. Beste gertaera askotan bezala, nik uste dut ezaugarri tiki askok egin dutela bat. Katxiera kaso ez ezagutzeak, lasai xamarkoan da konzentrazio askorik ere ez, zorua, lehen Oier Lazkanok eta inguru ezagutzen duten beste batzuk esan diguten moduan, zainengatik hautsi ere bai, eta... Lasterreta eten da berriz ere, are txabaletan. Eta horrelako laupabost ezaugarri bat egin dute, sarraski hori gertatzeko. Ez da arrazoi nagusi bakar bat izaten, baizik eta tiki askoren pilaketak eragingo zuen seguraski hor gertatu da. Ez da egiten hemen eten da txabaletan, zilistak autoetara doaz. Eta irudi hau, munduari bina ematen ari da. Bai, izana. Binego eta Benepoel berare erietxera eraman dute. Robritzek aparteko zerarik zomendu, aparteko larritasunik ez, ikusi dugu, zutik jarrita, zauriak, horrelakoetan askotan esaten den bezala, txapa eta pintura, azaleko urradurak eta zauriak izango ditu, baina bai. Urain bestean, jaten ikusi dugu eta Patxirekin nahiko aldarte honean, solasean ere bai. Larria Binegorena. Eben Ilpubera ere zute ikusi dugu, baina lepuzteiari helduta. Eta lehen izan dugun nahasmas horretan lurrean ziren txirrendulariak zehazteko ere arazoak izan ditugu, Markel Beloki zomender hori. Markel Beloki ez da min hartakoen artean zorionez. Queen bai, bere taldekide ikusi dugu. Txeko entzala, saitasuna. En cuanto los miembros de Ertzaintza se sitúen en su sitio, reiniciará la carrera con la escapada que se jugará la victoria. Au moment donné où le service de police va à sa place, recommencera la course pour le... Hartu dezala bere lekua, etapari berriz ere abiatzeko baimena emango diote etapari. Iesaldian ziren 6 lagunek lehiatu behar dute orain etapa. Eta egoera hau ere ez ezaguna. Ez zait inoiz horrelakorik egokitu. Inoiz ez. Etapa neutralizatuta aia helmugaraino bai, baina denentzat. Hau inoiz ez dut ikusi. Oso harrigarria da. Interesgarria izango da, epaile ze arrazoi ematen dituzten, erabaki hau hartu duten erako. Beno, etapako azken 21 kilometroak, 6 hauek lehiatuko dituzte.
esan lasterketa kontatzeko ere bat ere gogorik ez du ematen, gorputzaldi benetan tristea eta hotza gelditu zaigu. Gorputzaldi txarra. Eta ondorioak utziko ditu, hemen gertatu denak. Ez bagaritzen ezkiu iristen, Sebeaga berririk ez ordea. Berririk ez dago. Eta jende gehiago ere, zur eta lur, etapak nola jarraitu dezaken modu honetan. Aurreko 6ak lehian eta besteak neutralizatuta. Hori ere ulertu ezin da jende asko hori zaigu idazten. Baina, bueno, erabakia epaileak hartu dute. Gaurko garaipenak distirarik ez du izan. Gaurko garaipenak, esango dizut, bizioso nola irabazi zuen, giroan. Han badizu ze gertatu zen, inor ez da gogoratzen, irabazelerik izan zenik egun hartan. Eta antzeko zerbait izango da hemen. Antzeko zerbait alegia irabazten duela, gaurko eguna, Oletatik Aramaiora bidean 37 kilometro faltan izan den eroriko horrengatik gogoratuko dugu. Urzetan bera. Bueno, Leguteoko helmuga honetan lankide bat dugu, Inigo Lasa. Zagit, Inigo, helmuga inguruan ze giro, gu hemen barruan gaude. Gu gauden lekuan ez da mugimendu ondirik, zu zauden leku horretan, zer dio jendeak, ze aldartetan ageri da jendea? Imaginatu dezakezu bezala, jendea pozik ez, asko ezakite zer gertatu den, zer gertatuko den, eta taldetako lankideak eta masajistak eta urduri ezakitelako nola dauden haien ziklistak, eta zein izango diren ondoriak oraingoz, jendean hasita dago erabat ezakite txirrindulariak ikusiko dituzten, etapa amaituko den, asko esan bezala ez dakite zer gertatu den, eta ona bertaratu direnelako lasterketa neutralizatuta aurkitu dute, eta imaginatu dezakezue. Poza eta urduritasuna izan beharko litzateke hemen, txirrindulariak ailegatzeko zain, baina oraingoz behintzat dena burumakur ikusten ditugu asko. Zarritzeko ez. Orain aurrenekoa, Binegoren inguruko albistea jasotzea dugu. Albiste lasaigarriak entzunei genituzke. Hori baita aurrenekoa. Hemen etapa bigarren maila batean geratu da. Biziosok irabazi zuenean, ez du esan. Beite Arbeiland, zendu zen. Ia, irratia zer dion. En su sitio reiniciará la carrera con la escapada que se jugará la victoria. Au moment donné où le service de police soit à sa place, recommencera la course pour les 5 coureurs de tête. At the moment that we have the policeman at the breakaway, we start Eguneko ieslariak, 6 lagun, 6 minuturekin ibili dira tarte batean, baina ia 2 minutura gerturatu zuen pelotoia, eta ia biderik ez zuen, iesaldiak biderik ez zuen. Atzean jarra prestatzen ari ziren, horretan gore ez da mugimendurik izan, baina diferentzia jaten ari ziren, denak ondo kokatuta buruan lasterketan sartuta ikusi ditugu, eta untzilean ez pazen gatzagan behintzat norbaitek astinduren bat emateko intentzio, nik uste dut nahiko garbia ulertu dugulakuk, eta orain bapatean, bereiek ere segurazki grazia handirik ez dute izango. Txirrendulari profesionalak dira, lehiatu egin behar dute, hortarako egin duten lana ere, eta orain ez dira hori eztabaidatzen hasiko eurak. Baina lasterketa ezerezean gelditu da. Eta honek polemika ere piztuko du, erabaki arraroa izan da, epaileek zer dioten, buruen bataburu izango da, arautegiaren irakurketa zergatik egin dutenaren modukoa, nik uste baitut, ia aurrekaririk gabeko
irtenbidea izan dela. Mikel Erretegi eta Joseba López, seikotean, mendiko liderra, Luis Menkes, Birgodó, hemen seikote honetan garipenik handiena berak du, Parisentzako etapa dauka, Birgodók, Thomson, Zelanda Berrikoa, Apatxek, Burgoskoa, Txekiarra, orain hemen esprina zuten, baina esan ditugu, ja, denak bertan bera geratu dira, esprinak eta gainerakoak. Eta pagaraipen besterik ez dago jokoan, seikote honetan, zerbait, itzuliko etapa, zerbait. Palmareserako, eta hauen palmareserako, zerbait handia, baina gertatu dena gertatu ondoren, eta modu honetan lortzea, esan dugu, hor geratuko da, berritzean, garaipena berritzean, hemen izan den istripua aipatuko dugu. Nahi ez da ere bai. Eta gu baino zartxagoek ere, Xabier, horrelako egoerarik ez dute ezagutu. Alegia, pelotean neutralizatuta eta iesaldikoak lehian. Zugu esan dugu, guretzat berria dela hau, gaur hemen gertatzen ari dena, gehiagorentzat ere bai. Ez hau harri eta zur gelditzeko modukoa da, harri eta zur gelditzeko modukoa da. Erabat desitxuratu da lasterketa. Bapatean, ustekabean, erori horrek ze ondori utzi ditu. Itzulian eta txirrindularitzan, aurtengo denboraldian, eta batuen kirol bizitzan. Eroria beldurtzeko moduko izan da, eta Binego gainera uste dut den bezain sentibera izan da. Ez dakit, baina fisikoa bakarrik, psikologikoak ere zote dizkin utziko. Erori berritan, berela, Frantziako turra etorri zaigu, aurrena burura, baina ez ikusita larritasuna, ia turrak daztu egin behar dira. Aurrena bere bizitza da. Gauza guztien gainetik, bere osasuna da. Berokoak. Fermin, oraintxe bertan, Visma taldeko azken orduko informazioa Jonas Binegoren inguruan, prensa arduradunak dio, kontziente dagoela behintzat. Kontzientziarik ez duela galdu, baina aparteko berririk ezin digula eman. Ez daukala. Baina kontziente dagoela. Kontziente dagoela Jonas Binego. Horixe eta Visma taldetik zuzenean eman diguten informazioa. Mugitu eta egiten zela ikusi dugu. Eta besoa eta buruaren momentu batean mugitzen zela ikusi dugu. Itxura batean konortea ez du galdu. Ez du galdu konorterik. Orain mediko azterketa egingo dizkiote eta zer duen Binegok. Ezkerrean lasterketa burua. Etapa ezkerrean dago. Eta eskubian
esan dakoa, pelotoia neutralizatuta, eta berriz ere irrati entzun behar dugu. Recordamos a todos los directores que todos los corredores deben de pasar la línea de meta para ser clasificados al mismo tiempo. On vous rappelle à tous les directeurs, les coureurs doivent passer la ligne d'arrivée. Da, bai, dene pasa behar dute, muga marra. Demorak ez dira kontuan izango, baina etapa bukatu egin behar dute. Hasieran aurreikusitako ibilbidea amaitu egin behar dute. Torren lasterketa buruak ere jakin da, garaipen euren arteko jokoa dela entrenamentu batean bezala. Erreleboka ondo ari dira, gozo, segurazki indarrak xagutzen baino gehiago indarrak berreskuratzen, gero badakite orgatzako igoera dutela, 3 kilometrokoa, igoera gogorra da. Tarteka marteka behintzat penditza handia, ez da mendate izugarria, baina sasoian ondo egonezkero, nik uste dut, ondo igotzeko moduko mendatea dela, bertarako ezaugarri onak dituen txirrendularientzat, eta ikusiko dugu zer ematen duen. Gatzagan Euskal Herriko itzuliak amaiera bat izan zuen, 97 okerrezpa naiz Arrasatetik Gatzagarako kronoigura izan zen. Alex Zule nagusitu zen orduan, baina ordungo lehiaren bizitasunik ez du gaurkoak, ez da urrik eman ere. Ez lehiarik, ez girorik, ez ezer. Gatzagan Euskal Bizikleta batek eta amaiera izan zuen. Koldo Gilegan Aron Villegas ezaltzen, eguneko iesalden ibili eta harrapatu egin zuen, eta aurreratuko zuena izan bazuen, baina eskuarekin bizkarrean ikutu eta pasateko esan zion. Koldo Gil, Burlatarrak, Aron Villegas, Orbeako gizonari. Hortxe duzue, Gatzagako igoera, 3 kilometro igoera tentea. Egoera desberdinetako etapak bizitzea egokitu zaigu, urte guzti hauetan, eta hau ere bai, hau ere tokatu zaigu, hau ere ezagutu dugu. Bateko erorikoak asko, izan dira asko larriak, oso larriak. Baina orain ikusten ari garen hau, aurreneko ari gara ikusten. Pelotea neutralizatuta eta iesaldikoak lehian. Leian edo, ez da Fermin, leian edo. Leian gero, behibiliko direla, zerba izategatik. Baina hau da... Lehiatzeko baimenarekin bintzat? Eurak. Eta hori ere, bitxia baino gehiagonik aldrebesa esango nuke. Era bat aldrebesa. Aldrebesa eta narratxa. Zentzu hondirik ez duena. Denborak eta ez badira kontuan hartu behar, eta iesaldia ikusita... Etzi joala aurrera, etzuela biderik egingo, 2 minuturak gerturatu zaio pelotu, ez zer egin gabe, artean mugarako 40 kilometro falta ziren. Horreta gainean, zikloturista martxa bat balitz bezalaxe, pelotoia orain. Eta berriro diogu, Tisma taldetik esan digutenez, konorterik ez du galdu Jonas Pineko. Baina parteko berririk ez dute, orain seguraski, diagnostiko zehatzik ere. Ez dute zao, seguro. Beraz, konorterik ez duela galdu, horixe esan digute taldetik. Demora pixka beharko dute oraindik. Behar bezala aztertu eta zer duen jakiteko. Zer duen. Gauza bat baino gehiago izango du segurenik, zoritxarrez Binegok. Gatzagako igoeran, seikotea.
Lautalde gonbidatu eguneko iesaldian, Burgos BH, Kenfarma, Caja Rural eta Total Energies. Mendiko liderra, Ego Afrikarra, Meinkes. Zeranda Berrikoa, Grupamakoa. Thomson, hori dira Golturrekoak. Sasi ordekan orain, sasi ordekan. Gatzaga mendatea azteko sasi ordeka horretan. Koruntzako joera. Bantxe dena sasi da, usabiaga. Sasi etapa, sasi dena, sasi. Sasi lehia, sasi itzuli. Sasi kontaketa. Sasi gorputzaldi. Gorputzaldea txarra. Eta gurea pasako da. Bai. Hori da gutxineko, gurea. Jonas Binegoren etxean, eta Jonas Binegoren kasuan gainera badakizu Jonas Binegok askotan ze irudi uzten duen, turren bereziki eta beste probatan ere bai. Helmuga zeharkatu bezen pronto telefono hartu eta etxekoak inizketan aritzen da. Ez harritu gaur etxekoak zuzenen begire egotea eta haien barrua, haien aztoramendua eta haien kezka oraintxe bertan zertan izango diren horrek ere halako gertutasun bat edo empatia erakutsita sortzen du, egonezina. Jendean mezua bidaltzen. Izaigu etengabe eta batzuk diote luketela lehiatu behar eurek. Hauek, erabaki behar luketela. Horixe pentsatu duenik. Ez lehiatzea. Horixe pentsatu duenik. Hauek, autoek erabaki behar lukete. Josean Fernandez Matxinek uste du nahiko iraduki duela. Hain garbi ez du esan, baina harengatik ere zirte edo zarte edo bat edo beste, baina denak berdin. Hori garbi adirazi du, UAEko zuzendariak. Hau ez da inorentzat, dotorea. Hau ez da, nik uste dut eliteko kirol batek ere eman beharko lukeen itxura eta erabaki ere ez. Askotan iruditzen zaigu oso kirol moderno aurrerakoia eta aurrera egin nahi duenean gaudela, baina horrelako adibidek erakusten dute oraindik asko dagoela ikasteko. Eta beste kirol batzuetan pentsatzen dut erabaki zuzenagoak hartzen direla eta haien adibidea hartuta egoera korapilatsu hauek beste modu batera kudeatu beharko liratekela. Hasi dira, gatzaga igotzen. Lehendabiziko malkarrak. Tartekatenteak, urruna etzan xegoak, baina haiek ere gozoak ez. Eta aurrean, ikusi dugu apurra oletan ikusi duguetan gehien bat behintzat, Reuben Thomson eta Menkes izan dira, zertxoen nabarmendu direnak eta gehien sufriutakoak, Karel Batzek eta Josu Arretegi berare sufrituan zean ikusi dugu. Mikel Arretegi narri zen. Mendate honetan, orain urren itzulia 2013an izan zen, amets txurroka izan zen lasterketa buruan, kajarrualekin zen orduan, itzuliatan asko zen amets. Mendiko sairi garazizion, itzulia maieran. Mendikoa eta tarteko niretakoa. Egun gehienetan aldegin behiri baitzen. Amets txurroka. Zu esan duzuna, Alex Zulek irabazitzen, hemen errojupekoa. 87an, aurrez 88an, Rominger izan zen lasterketa buruan, Gatzagan. Barainaingoa, Kenfarmakoa, Mikel Erretegi. Eta Gaztiztarra, Caja Ruralgoa, Joseba López. Horten irabezta da, Joseba López. Abizenak erakusten duenez. Erretegi pilotari kastakoa. Mikel Erretegi. Bai, Erretegi lehenaren, baina ez Erretegiren bildu esan diguten ez. Gatzaga hortxe begi biztan. Orain itzanaldi bat eskainiko di aldapak. Orain zutik jarrita doaz gehientsuenak, hor ikusten duzue, motorra doan leku pare horretan, alako itzanaldi bat. Koroatxo pare bat jaitsi behar bada, baina bere ala berriro tentetuko zaie. Herri pare horretan,
aldaparik handintxuena dago, erritik ateratakoan ere bai, eta gero ja gainera ailegatzerakoan beste atxeden alditxo pare bat eskainiko dizkie. Gipuzkoatik, Arabara, Debagoienan, Gatzaga, Lehintz Gatzaga. Afizionatu probatan, inguru mari horretan jokatzen diren, lasterketari gehien txunetan sartzen duten mendatea. Seiak elkarrekin. Azki-azkitik, Mikel Landak bezala helduta, Birgodo. En esta jornada habrá protocolo de podium, repito, habrá protocolo de podium, por lo tanto tendrá que ir al protocolo de podium el ganador de la etapa. Y todos los líderes que se alzaron ayer, Primož Roglič se ha retirado, por lo tanto deberá de ir a podium Esquelmose como maillot amarillo. Y mantendrán el maillot verde, el maillot azul, el maillot de la montaña, los mismos corredores que lo portaban, Eta gero maiotak banatuko dituzte eta Esquilmosek. Antziko du maiotoria. Beraz informazio hori ere berretxe egin dute. Begira, jada... Bai, eta hemen harri da Thomson, Batxek eta Menkes. Lehen zeinen larri ibili den eta orain hor... Birgodo, inen uste geratuko zen Birgodo. Bera izan da sua pixka piztu duena. Batxek. Birgodo Rategirekin eta Joseba Lopezekin geratu da, seikotetik kanpora. Horren Batxek, gainera beste puntutxo bat, ari zaio jartzen, abiadurari. Eta Thomson David larri, Thomson larri. Ondoen errekuperatu den gizona, itxurari gabe. Batxek izan da. Hor Birgodo ez, Menkes, Batxek. Eta Thomson dira lasterketa buruan. Eta Ularri-Horria, Batxek goletan gora, sufritzen ikusi dugu. Berarekin batera iesean zebiltzan txirrendulariei, orain Mikel Retegi bezala eutxi ezin da, ezinean. Eta orain zer da, eta bera buruan jarrita erritmoa markatzen, aginte makile hartuta. Karel Batxek. Birgodo, Joseba Lopezekin. Eta hemen Batxek, eta Batxek iaz giroan bigarren izan zen etapa batean, iesaldi batean, iesaldi luze batean, Gran Sasso d'Italien amaitu zen etapan. Davide Baiz izan zuen aurretik. Davide Baiz, Batxek, 9 segundora geratu zen, 218 kilometroko etapa izan zen gura, eta Simone Petil izan zen egunatan, hirugarren ieskidea, 16 segundora sartu zen, pelotu ja, Ebenepul buru zela, 3 minutu eta 10 segundora llegatu zen Gran Sassora. Mendiko liderra Menkes, Batxek, Burgos BHkoa eta Grupamakoa Thomson. Atxeden gune tiki bat eta berriz ere aldapa. Joseba López, Birgodorekin, Mikel Retegi atzerago, Batxek berriz ere jotzen ari zaie. Hautxe egin nahi du Batxekek. Karel Batxekek anaia bat badu. Lidl Trek taldean, Matias Batxek, bera baino 2 urte gazteagoa Worldtourrean. Beraz, abizen aski ezaguna da, Txeki Errepublikan. Eta hau da, harrigarria holetan sufritzen nola ikusi eta zer den errekuperazioa gorputzari oztu baino gehiago badirudi beroaldi bat eman diola. Geldirik egon diren une horretan Karel Batxekek eta lehen ezinean zena orain nagusitzen ari da. Badua Menkes. Azkar utzi du Thomson atzean Menkesek, laster ingo du bat, lasterketa buruarekin, bai, Ego Afrikarrak, ezer baldin badu eskarmentua du, ondo noertuko ditu horrekin darrak, ez da deskuidatuko nola nahi. Eta eskalatzaile honare bada, Frantziako turren 3 aldiz aurreneko 10etan sailkatua, Espainiako bueltan ere bai, ez da edonor, kamusten hasita dagoen txirrendulari izanagatik, oraindik kasta eta klasea badu eta gaur garaipenaren atea ia parez zabaldu diotela ikusita, etekin aterra nahi dio egoera horri. Hogeita 2 urte ditu, Ego Afrikarrak.
Eta Espainiako bueltan dauka, bere garaipenik handiena, Espainiako buelta, etapa Apenninetako giroa, eta gero Afrikako txapelketa. Open duzeko proba, 2015, ez da inoiz irabazera izan. Erregulartasun handia erakutsi baldin badu ere, ez da aspaldian ia itzalita dabilen Menkes. Joseba López eta Birgo da Begira zein erreztaz. Hortxe bertan amaituko da. Eta hau ez da puntua gartzeko esprinta baizik eta honek ies egin edu eta bakarrik helmugaratu. Erreztasun handiarekin atera du gurpiletik Batxek. Eta jendetza, gaur ere jendetza, errepide bazterretan, Gatzaga gainean, Menkes, mendiko liderra, atzo Lizarrustin bezala etxe. Eta horren 10 kilometroko bakarkako saioa, errojupeko saioa. Ja, zer moduz moldatzen den? Bakarrik ez da inoiz ondo moldatu izan, eskalatzailea izanik, beti mendatetan abarbendu izan da. Alde duena eskarmentua, Xavier. Bai, eta indarrak kudeatzen eta esan liteke asmatuko duela. Eta aurkariak ere ez dira, esan nahi dut, bera Frantziako turrean eta lehiatzen ibili izan denean, eta 8. postuen sailkatu denean, maila askoz ere handiagoko aurkariak izan ditu, eta gaur horri esaldien izan dituenak, batzuk gazteagoak, pixkanaka goruntza egiten ari diren gizona, baina Karel Batxek berare indarrez ez dabil sobera, urare bakarlanean eta ez da ondo moldatzen, beraz menderatzeko moduko aurkariak dituela esango nuke Menkesek. Artengo denboraldian lehiatu dituen itzulietan ez du aurreneko 20 postuetan etaparik amaitu Menkesek. Aldiz, omango turrean, azken saikapen nagusian 18. geratu zen, baina ez dauka etaparik aurreneko 20 postuetan amaituta urtengo denboraldian gizon honek. Orain dena emango du. Hor bihurgunetan ikusten da, bera benetan lehiatzen ari dela, barrenetik hartu du, orain berriro ezkerrera egingo du, bihurgune hori ere barrutik hartzeko, distantzial izan ezkerro laburtu eta abiadura alik eta gutxien jaisteko, platera handia ondo ari da dantzatzen, pinoi txikia jarrita, heldulekuari goitik helduta, baina burua makurtuta, egina albete-betean, 32 urteko txirrindularia eta garaipen lortzen baldin badu, tristea izanagatik, bere taldeak Intermarché Wanty taldeak gustora hartuko du, orain arte 4 garaipen baino ez ditu talde horrek, lehen da bizikoak Girmaik eman zion, ondorengo biak Gerben Tixen sprinterrak, azkenekoa Lesamin sarian Logan Gesek, gaur lan hau borobiltzen baldin badu, 5. emango lioke Menkesek. Ja, Siziliako giroan ibili zen, garaipenetik gertu, etapa batean 2. izan zen, Giarren amaitu zen etapan, eta saikapen nagusian Lutsenko beste inorretzen izan aurretik, azken saikapenean Menkesek. Iaz turrean erretiratu egintzen lepa uztaila utxita. Turreko 14. etapan, erori zen, Morzingo etapan. Han ere jende asko erori zen, Menkesekin batera, Pedrero, Chávez, Guerreiro, Petit, Van Gils, Hindley, Kelderman, Jon Izagirre, Kokar, zerrenda luzea. Eta gizon honek turra utzi egin behar izan zuen, 14. etapan. Iaz Dofinen ere erori bat zaltzuen izan hone Fermin, han 6 lagun erori ziren, 8. kilometroan eta 3 behintzat erretiratu beharren izan ziren eta Menkes izan zen erretiratuetako bat. Mina ez duzu emintza Krasvik eta horiek ere antziren, erori hartan. Krasvik, Kras, Kombo, Carlos Rodríguez ere erori izango zen ura. La Filipek irabazteko etapa. Bai jauna, hemen Dorletako amaren santutegia ari gara ikusten. Errendularien zaindaria. Ja. Gaur beharra latza baitago. Gaur falta zen. Eta Dorletako santutegia ikusi dugunez, esan dezadan, orain egitasmo proiektu berri bat egina dutela. Maiotaren museoa ari dira prestatzen, Oskar Lukin Martinez arkitektoa izan da proiektua egin duena.
ziklisten bizikleta zalen zaindaria da, Dorleta. 1958an korobatu zen Arrabanen. Eta badira gehiago ere, Italian Gisalo, Madonna Gisalo, Frantzialdean ere, landetan bada bat. Hemen Euskal Herrian Dorleta dute zaindari hauek. Hauek eta bizikletan ibiltzen diren denek. Bueno, lasterketa burua, Menkes. Jazarpenean batxek. Pragakoa, hiriburukoa. Seinale txarra ikusi dugu leno, autoek aurre hartu diote Karel Batxeki, eta horren beste tartea handia da, 23 segundukoa bai, eta ikusten denez Menkes bera oso ondo sartuta. Aurrean du erreferentzia badauka, baina uste dut 5 kilometroan lehen aldapagorara ikusi da. Hego Afrikako txirrendularia bera baino indartsuago dagoela. Honen gorpuzkerak ere ikusten du ezer izatekotan eskalatzailea dela, eta bere iazko giroko bigarren postuak non lortu zuen ikusteak ala adiraziko liguke itxura batean, eta bien alderaketa egin genezake, naiz eta leku desberdinean doan, ez alderaketa oso zehatza izango, baina Menkes oso ondo sartuta, erlojuaren kontrako saioan bailitzan doa. Begira dezala bihurguneak eta ondo nola diren, lehen gertatu dena berriro ikusterik ez duguna inondik inora, eta ikusten da abiedura biziagoa diferentzia alde duela, eta gaur garaipenak ez dio ies egingo. Garaipenez urri dagoen palmares hori hornitzeko moduan izango da Hego Afrikako txirrendulari veteranoa. Garaipen gainera Espainiako bueltan lortutako etapa du, Les Praeres Navan amaitetako etapa irabazi zuen bakarrik. Samuel Batistela izan zen bigarren egun hartan eta minutura sartu zen. Frantziako turrean bigarren postu badauka. Menkesek eta bitxia da, honek aurrenekoz Frantziako turra aurreneko 10etan bukatu zuenean, taldearekin kontratua sinatua zeukan, baina bertan bera usteko eskaria egin zion Saroniri. Saroni gordea inolaz ere ez erantzun zion. Sinatutakoa bete egin beharko zuela. Nonbait Bahrein talde berriaren eskaintza bikaina izan zuen. 2016ko denboraldian mahai gainean Luis Maingesek. Fermin, eta oraintxe iritsi zaigu Jonas Binegoren azken orduko albistetxo bat esango dugu, zerbait gehiago espero genuen, baina Bisma taldetik esan digute, oraintxe bertan iritsi dela erietxera. Medikuek oraindik ezin izan dutela hartatu, diagnostikorik ez daukate, lehen esan dizu, konorterik ez duela galdu, oraintxe bertan iritsi da erietxera Jonas Binego. Arratsaldeko ja 6 gainean dira. Atzera begira Batxek, ez da seinale ona. Eta ja ikusten da amore manduela. Ezin du honek ezin du. Beraz, egutioko etapa Menkesentzat izango da. Gizon honentzat. Thompsonek harrapatu du, Batxek. Elkarlanean konponduko balira. Izango lukete aukera, baina konpontzen izango dituzte lanak. Ia pasatzen hasteko eskatzen ari zaio. Ailegatu berritan Batxek Thompsoni. Gamasa pixka bat. Hartu nahiko du gurpilean bado aurrera. Thompson bado aurrera, eta prest dago. Diferentzia gora lanean hasteko. Mengesek 3 kilometro baino ez dira falta. Ez, seguro da. Menkes seguro da. Den alde dauka eta nolabait ere egun beltzonei txirrendularia balako irripartxo bat ateratzen ahaleginduko zaio. Naiz eta jakin gaur bera ez dela protagonista, gaur erori larri bat, kruzeta jaisten izan den erori larri bat izango dela protagonista, eta etapa honek historiarako utziko duen pasarte tristea, eta protagonistak Jonas Binego, Roglic eta Ebenepol izango direla besteak beste. Itzulia hasi zenean, hautagai nagusi bezala jarri genituen 3 hain zuzen erretiratu dira gaurko etapa honetan. Eta bain, erlojupekoan bigarren izan zena, baina Australiarra ere ospitalera eraman dute. Intermarché taldeak lau garaipen ditu aurten oraingoz. Kulturrean hau izango du aurrenekoa, 5.
Denboraldiko 5. garaipena Golturreko aurreneko Intermarcherentzat. Engesek bere kirobiltzako 7. izango du. Lehen urtea garaipenik gabe amaitu zuen. 2022 erarentzat ona izan zen. Garaipen gutxi duela kontutan hartuta Apeninetako Giro irabazi zuen, baita Espainiako Bueltako lehen aipatu duzun etapa ere. Eta aldea gora darama gainera. Eta ia horrengoa azken kilometroko pankarta izango du. Bai, Leguti hori alako itzuli inguru bat ematen ari da oraintxe bertan. Oraintxe doan parekalde horretan, baina herri barruan dauka helmuga puntua. Herria Urkiola aldera pasako du orain, han eskubira bihurgune itxi bat hartu, aldapatxo bat igo eta berehala ikusiko du parez pare. Helmuga, beste modu batean, lehiakorrago batean, jatorrago batean, harrapatu nahiko zukeen helmuga. Legutiok gaur du. Aurreneko helmuga itzulian, ze estrainaldia. Ondo egun gogoangarria izango du Legutiok. Itzuliko 4. etapa honetan gertatu dena historiko izan baita. Historikoa hitza sarri-sarri erabiltzen dugu eta hitzari berari askotan badakizu, kalte besterik ez dio egiten, baina gaurkoa uste dut historikotzat jo genezakela gertatu dena ikaragarria izan baita. Begirro antolakuntzako kideak 3-4 banderatxo hartuta bihurgune estu hori eta bihurgune erabat eskuinera egingo dute Ukalondo moduko batean eta abisu emanaz mantxotzeko bizikletek izugarrizko abiedura lortzen dute eta lehen esan dugu gaur egun profil altuko gurpilea direla eta ez direla halako balantza txiki batzuk eragiten ditu haize pixka batek jotzen duenean eta bizikletak garai batean baino kontrola gaitzagoak dira. Azkarragoak bai, arinagoak ere bai, baina kontrola gaitzagoak ere bai. Hemen da menkez. Eguneko iesaldian sartu da. Eta Araitzabaletatik Legutiora bidean eta paleiatu duten 6 lagunen artean bera izan da indartsuenak, gatzadan gora denak atzen utzi ditu eta Legutiren jokoa bakarrik eginda. Etapa garaipena bere palmareserako garaipena handia. Zaizu dugu Espainiako Bueltan etapa dauka espaldien irabazi gabe 2022an lortu zen Espainiako Bueltako etapa gaur itzulian ospakizunare esango nukenik neurriko egin duela. Bera ez da umemoko bat 32 urterekin badaki gaur zer gertatu den, ze ondori utzi dituen eta jendeak beste zerbait espero zuela eta ospakizuna beraren nahikoa tristea. Benetako lehiarekin irabaz izan balu, askoz ere aldarte hobean, eta Oskarioz beteta elmugaratuko zen segurazki. Bigarren posturako Batxek eta Thompsonak aurratu da, aixe gainera zerrenda berrikoak. 48 segundera. Naiz eta gaur denborak aipatzeak, ez duen konturik alperrik da, ez baitira denbora kontutan hartuko. Eta gaurko etaparen ostean lider, Eskilmose, lider trek taldeko Danimarkarra izango da. Aurretik zituen biak, Roglic eta Evenepoel erretiratu egin baitira. Baita Binego ere. Binego esan dizuegu, konorterik galdu gabe, orain dela minutu gutxi heldu da erietxera. Rategi, Birgodo eta Joseba López. Kito, ailegatu dira 6ak. Eta hemen garailea. Eta amaitu da bestez etapa. Etapa eta itzulea azeran batekoa jaso den gaur Euskal Herriko itzulea. Ezagutu duguna hundiena bai. Eta biharkoa eta etxikoa geratzen dira. Eta lehiatu egin beharko dute, geratzen diren, zer egingo dute. Eta lehiatzeko modurik onenean, Matias Eskilmose, Juan Ayuso, Fernando Magnalti, Pello Bilbao, horiek dira orain favoritoen zerrendan nabarmen gora egin dutenak. Jon Izagirrek ere aukera hobea izango du orain.
lasterketa mugitzeko eta berriro ere podionaren leian ibiltzeko. Ikusi egin barka da orain, lasterketa guztiz aldatu baita. Taktikoki, teknikoki dena aldatu da, eta bihartik aurrerakoak, 3 protagonista nagusi horiek gabe, Roglic, Evenepoel. Eta Pinero gabe, oso bestelako kolore izango da. Aurrera, Alfonso. Congratulations. A great victory for you, but in a sad day for cycling. Yeah, it's not the way you want to win. Yeah, I'm just happy. Yeah, it felt good, and yeah, if there was a chance for the break, yeah, I think I would have been ready to fight for the stage. So, yeah, but it's unfortunate. Like, yeah, it takes a bit the pleasure out of it. So, yeah, it's maybe a victory, but yeah, it doesn't really feel like it because, yeah, you want it to be fair for everyone. It's your second victory in the World Tour. Yeah, if you can really count it like that. Yeah, we see. Like right now, I don't really know what was the situation behind, but yeah, it must have been pretty bad. So yeah, I hope everyone a speedy recovery. Thank you very much, and congrats. Thank you. Egin eta Girmairekin alako piztualdi bat izan zuten bereziki Italiako Giroan etapa garaipena, nori irabazi zion eta nola irabazi zion kontutan hartuta gainera zer esanik ez arke arrabotsa handia sortu zuen. Gante Bebelgen klasika handia irabazteak ere bainoski, baina uste dut Intermarcheren errealitatea hau dela. Muturrean taldea paletakoa da, eta horren bestez lorpenak ere gutxi eta garrantziaz ere neurtu xamarrak. Ari gara ikusten pelotoia.
Zikloturista martxa bat, balitz bezala gaur pelotoia. Inigo Lasa lankideak horren mugan, Kajarrualgo Gasteiztarra du, aurrera Inigo. Eta hementxe nago Joseba Lopezekin, bueno, Joseba, lehenik eta behin, ez dakit, ze gorputzaldirekin zauden? Konta eguzu, nola bizizan duzun zuk etapa? Bueno, pizkat arraro ez, zan digute hori erorik handi bat egun dela. Orduan, lehenengo gauza da taldekien ganpentsatuz, eta gero, moldatu ez. Egoera ere, arraro ez da, aurreneko 6 ziklistentzat, hor zuek lehiatu duzu etapa, baina besteak ez dakit nola hori ere zuiri, nola iritsi zaizuen mezu hori? Gube arraro ez, genekin nola gehien lehiatuko genula, egia da, hor, gero releboka, zetako fuerte tirako duzu ez, azkenean ez dator inoratzetik, eta pizkat arraroa. Bertako zara ondo ezagutzen dituzu errepide hauek, zer du, jeitxira horrek aurrena birgodok eskapada txiki bat egin du, eta ondoren ikusi dugu zer gertatu den, nolako jeitxira da? Bada jeitxira oso azkar egiten dela ez, eta gero erdian dauela zulo bat edo olako bote bat, eta bizikleta kanporutz joaten da, eta oso azkar hartzen baduzu, kanporutzoia bizikleta. Zuek beraz, jakinaren gainean zeudeten? Ni banekien, eta lehenengo hasi naiz, eta iestaldian hor bakarri jun naiz, azkenean ezagutu da, azkarrago jaitzi dut, eta gero atzean irurikoago egon da. Eskerrik asko eta animo, hau ez da egun hona izan, baina beno, animo, hurrengo etapetarako. Mi esker. Bueno, hortxe, Joseba López, ia horrela orain barren linea itxita, esan bezala Joseba López bera ere gorputzaldi txarrarekin, mundu guztia bezala, eurak ere jakitu izan dira, ze gertatu den, eta gero zein egoera, aldrebesa zein egoera ezoikoa bizi behar izan duten, iesaldiak aurrera eta pelotoia geldi, neutralizatuta, bazekiten. Etzetozela atzetik, Bila, Xabier eta Xabierrek hemen atera du Maiota, eta Maiota atera duenez erakutsi egin behar dugu. Baina esango izut arrazoia eta egoera beltz honetan halako txantxa pixka bat eta umore pixka bat jarri nahiko nioke, egunari baitokatzen zaiola gaur etxe ondok emandako elastiko hau. Maiot beltza? Zaude xelik izana. Maiot beltza, Fermin. Eguna beltza, baina beno, ez ezagun, Maiot beltza egunarekin lotu. Maiot beltza lehen gara batean giroan, saikapen nagusiko azkenekoak eramaten zuen, ustezagun horretan, beltzarena. Bestela ere, guk eskatu gabe ere, beltza etorriko baita. Beltza izan da eguna bai, oso beltza ere. Binego esan dizuegu, orain dela minutu gutxi ailegatu da ospitalera, eta orain pelotoia, helmugaratzera doa. Pelotoia hundia, etapa bukatzera doa. Laugarren etapa, alako ikusminarekin etorri gara, gaur ikusi beharrekin nuela zerbait atzo ere erorikoak eta dena atzo ere baldintzatuta geratu zen, Roglicen erorikoarekin, gaur animoz beteta gu bezalaxe hemen jende asko ikusi dugu eta zer da, eta lehen esan duguna atzokoa kikia geratu da, gaurkoaren ondoan. Gaur arratsaldeko 3etan emanaldia hasi dugunean, Fermin, segurazki gure ikusentzuelek ere somatuko zuten zenolako ilusioa eta itxaropena geneukan, eta ez beza inor pentsa doaneko salmenta egiten ari ginenik, baizik eta benetan ala sinestuta geundelako. Gaur etapa mugitzeko modukoa zen, ibilbide azken kilometroetan benetan bikaina, eta Binego gaurten, Tirnon eta Okaminon egindakoak egin eta gero, zerbait handi egiteko apustu serioren bat botatzeko intentzio izango zuelakoan, eta azkenean Binego protagonista izan da, baina tamalez protagonista. Horixe da protagonista. Eta aurtengo itzulia, eta orain atzera botata, errojupeko saioan, asterako Pitkok etxera. Urrena, Xabier?
Txe daukago gurekin Pello Bilbao, Baringo ziklista. Bueno, Pello, zer modu zaude? Ez dakit zer gorputzaldi galditu zaizkaizun zuri gertatutakoa gertatuta? Gorputzaldi eskasa, ez? Bueno, karrerak hasieran aurrera jarraitu du, baina bueno, horruntzilako igoeran ja neutralizatu da. Gelditu gara eta pixkat lasaitu eta gauza pentsatzen haste zarenean, bueno, guztiz karreratik kanpo ja, ez? Irratitik komenta dozkue aukera berriz hastekoa, etapa lehiatzeko, 2 minutu horiek sarratzen saiatu behar ginela, baina komenta dotzat nileri, ez? Nik uste taldean orokorrean jendea pixkat ikututa geratu garela, eta ezken eukala gogo gehiagirik lehiatzen jarraitzeko, eskapadakoi aukera hori ustea igual aproposena zala, eta azkenean ambulantzirik zegoenez, antolatzaileek eurek hartu da berabaki hori. Beraz, esan duzunagatik konforme zaude antolatzaileek hartutako erabakiarekin? Bai, ez dago beste aukerarik egon bez, ambulantzirik ez egoen, eta edo zelan ambulantziak egon dabe, ez dakit. Lehia azkenean pixkat garrantzirik gabe geratu da, ez da gaurkoan igual esan egun polit bat helmugan irabazteko bez, eta nik uste erabaki honena hori izan dela. Erorikoak markatu dute gaurko eguna, eta itzulia orokorrean, honek ikusita gaur zeintzuk erori diren, zelkapen hankaz gora jartzen du, ez dakit, ze nolako gorputzaldia ikusita zeintzuk erori den da zeintzuk joan diren etxera. Bai, sekulako pena, ez, azkenean niretzako ilusio handia esan eurekin buruz-buruko lehia bat izan alizatea, ez, munduko honenekin etxean lehiatu alizatea. Eta pena bat, baina garrantzitsuena ospitaletik berri onak datozen eta ezer larririk ez dagoen, ze benetan itxura eskasa zeukan, ez, nola jauzi dien, ze abiadura eta ze lekutan. Segurazki batek min handien goban, eta pena bat, ez, lasterketarako, ze azkenean itxura baten aurton inoiz baino ibilbide garbiagoa, errezagoa zan, eta azkenean ikusten da askotan ziklistok egiten dugula arrisku hori, ez, sortzen dugula tentsio hori, eta bai egia da kurba hori arriskutsua zala, baina igual azkarregi sartu gara bai. Eta azkenean nire partetik, honi buelta emateare kosta egingo zaio, ez, ziklistari? Bai, azkenean momentu honetan dano gauz pixkat beldurra hor gorputzan sartuta, ez, azkenean ez bakarrik gaurkogatik, beste gauza asko bizi dugu zelako, eta holako momentuetan denetan pentsatzen da, baina egun batetik bestera gauza gainditu behar dire, eta ia bizerre etxe ondoan lehiatzen gara, eta ez dugu holako aukerarik desaprobetxatu nahi. Eskerrik asko, Pello, eta animo. Eskerrik asko. Aurrera egin beharra dago ez dago besterik, eta horixe, albiste lasaigarriak lehen bailean iristentezkigun, bai, Alfonso? Juan Ayuso, gurekin, Juan, un día triste para el ciclismo, Sí, la verdad es que estaba a vuelta a País Vasco, de momento dentro de los percances de las caídas y todo no está viniendo de cara. Y la verdad que aún, yo acabo de llegar, no sé un poco el parte médico, digamos, de todos los afectados, sé que ha sido una caída dura y espero que, la verdad es que no sé un poco qué tienen, así que no te sabría decir, pero yo por suerte estaba por el lado derecho, por el interior y pude pasar. Y vi a la izquierda a mi propio compañero Bain cómo rodaba y luego más tarde nos enteramos un poco de la gravedad. Luego dentro de carrera no sabes muy bien qué ha pasado hasta que no se paró la carrera y te dicen un poco, no sabes. Era una curva peligrosa. ¿Perdón? Era una curva peligrosa. Pero es que cada puerto tiene lo suyo. Al fin y al cabo, cualquier curva, cualquier cosita. Ayer, por ejemplo, mi caída fue una recta, ¿no? Entonces, es lo que tiene el ciclismo. Evidentemente podemos hacer cosas para hacerlo más seguro. Siempre hay que poner un poco, intentar encontrar esa mejora de la seguridad. Pero el ciclismo va a ser y seguirá siendo siempre un deporte peligroso y cosas así seguirán pasando. Hay que afrontar ahora la Itzulia. Estás ahí en la puja por ganar la Itzulia. Estás en la pelea por ganar la Itzulia. Bueno, sí. Desafortunadamente hemos perdido un poco
el atractivo y las ganas que tenía yo de, pues de enfrentarme a estos grandes corredores, pero bueno, seguimos un poco en la misma posición en la que estábamos antes de empezar, en una buena posición, todo muy cerca y todo por jugar. Gracias a Juan. Gracias. Ayuso, bera erori zen atzo eta esan du. Bai, arriskoa, bai, badago. Atzo ez zegoen arriskurik, atzo errepide zabala, atzo etzen jetxiera, baina arriskoa eurek eragiten dute, eta eurek hartu behar dituzten neurriak, aldapa behera, eta bihurgune itxia, eta sabeagak galgak. Baina, Jonek esan du baita ere, dena lehiatzen da. Dena lehiatzen da, gero eta gehiago gainera, eta inork ez du zer barkatzen, eta inoiz ez duzu jakiten, ez dago neurri bat esateko noiz den nahikoa, edo zein den abiadura egokia, edo zein den ze gradutan etzan behar duzun bihurgune batean. Batzuk errazago antzematen diote, beste batzuk ez, igoeretan bezala batzuk gaitasun fisiko gehiago daukate, eta teknikoarekin ere gauza bera gertatzen da, eta aldamenean, baldar xarmarren bat izan ezkero, eta ura erori, ark ere eroriko eragin dezake, urrena norberari egokituko zaio, hori kontrolezina da. Eta txirrendularitzak beste gauza askorekin bezalaxe, honekin beharko da. Eta eskimosea, maiota eskuan duela, ez du jantziko. Erabaki, bat nator behintzat. Bai, eta hori... Berra esateko norrez naiz, baina bat nator berarekin. Hori askotan egin izan dute, istripu baten ondoren edo egokitu izan zaienean maiota, ez jantztea. Gaur ez, bihar jantziko du. Bihar etapari ekiteko jantziko du, baina gaur, begirunez, ez du jantziko eskimose Danimarkarrak. Itzuliko liderraren maiotoria. Txirrendularitzak duen alderik beltzena ezagutu dugu, eroriak eta haien ondorioak, baina txirrendularitzak kiroltasunetik ere asko du, eta horren adibidea. Eta errepidean adarra gautxi beharrean borrokan ibiltzen dira, ezer ez diote elkarri barkatzen bizikleta gainean dabiltzanean, baina ikusi duzu, eta paugatuta, bai Joni Izagirre, bai Pello, bai Juan Ayuso, ze tonutan eta ze aurpegirekin aritu diren hemen berriketan, bai Alfonso? Gurekin dugu, Matias Eskilmose, lidera. Matias, it was a sad day for cycling. It was a sad day. Yeah, very sad. I didn't saw the outcome of the crash, but I heard a lot of guys is in the hospital, and it's really a special and sad day. And I wish all the guys that crashed the best, and really hope they have a fast recovery. You are the new leader. What do you expect? I don't know now. I mean, I prefer not to think about it right now. My mind is with the guys that crashed, and tomorrow we will see what we do. But I don't think about the leaders just now. Thank you very much, Matias. Eurak ere ez dakite. Nola erreakzionatu egun tristea dela, esan digu Eskilmosek egun berezia. Eta maiota, eta orain, ordu batzuetan gertatu den guztia barneratu eta esan duguna, honek aurrera egiten du eta bihar etapak aurre egin beharko du. 5. etapa egingo dute bihar eta maiot horiarekin izango da Eskilmose. Mendiko liderra, Benkes, etapa garailea. Sendagaiek sendatzen ez duten atenborak sendatzen omen du eta gutxienez 24 ordu pasako dira eta bihar uste dut. Ahaztu ez dute ahaztuko, baina orrialde hau pasako dute eta bihar berriro uste dut txirrendulariak benetako leian murgilduko direla eta azken batean bizitzak daraman gurpil horrek jirak
Atzokoan eta gaurkoaren ondoren, ja erorikoz eta kitoala, ja kupa bete dugu alegia. Esaldia badazpada, edo iritzia esaldi horrekin abiatu beharko dugu. Eroririk ezpaldin bada, nik uste du Lidl-Trek taldeak talde sendoa daukala, lasterketa kontrolatuko duela. Garai bateko txirrendularitzan mendate hauek zerbaitetarako gauza bat ziren, gaur egungoan ez, nik uste dut taldetxo bat elmuratuko dela eta seguraski hango esprintak erabakiko duela. Ibilbide gora beratxuari. Hortxe duze profila, hortxe Urkiola, Amoni Beta Etxanon esprina, Moniketa aurrenekoz, esprina Zornotzan, gainsariarekin, Moniketa bigarrengoz, eta helmuga Amoni Beta Etxanon. Eta kitxo. Eta bagoaz. Etorri beste gorputzalde batekin etorri gara, beste animo batekin etorri gara, jakinda etxarri aranatzen albiste honak izan direla, Roglitzen eta Ayusoren inguruan atzoko erorikoen ondoren, etzegoela alako larritasunik pelotoian, zer da eta bagoaz, itzuli honetako 3 handienak erretiratuta. Baina itzuliko gara, geuk ere gorputzaldia, geuk ere gaur gertatu dena barrenatuko dugu, eta ja berriz ere, gaur hasierako gorputzaldia harrapatzen dugun biharko etapari ekiteko. Xabier, honek aurrera segitzen du, ez dago besterik, aurrera. Eta aurrera eta zuek ere inguruan nahi zaituztegu, ondo garela arratsaldeko 3 inguruan hasita. Izango baituzue Amoni Beta Etxanotik, azken aurreko etaparekin, legutiotik besterik ez. Izan ondo, arratsaldeon.